lurrean, borobilean, eseri gara denok elkarri begira. Nork bere mina, nork bere desira, tirabirak tirabira, borobila elkarrizketan ari da. Zaindu zuen kontseilu, zuen aholku benoak agia, ez dakitze nahi dudan, baina ongi dakitze ere dudana. Noski bailez bosa sola, refiero sakuo pada mi licencia talenta, zuen zutea demora falta, hau da fikun baten erantzuna. Mundu
argia ikusten dut, baina zirte biderik, norbait somatzen dut, zelatatzen atzetik. Argia ikusten dut, baina zirte biderik, norbait somatzen dut, zelatatzen atzetik. Eta berriz, esan ez, bien naizela gai. Zoriontsu izateko, bizirik sentitzeko. Iragarki koloretsuek efekzioa erakusten, norberak dauzkan dezirak produktuak bihurtzen, eta zer aldatu behar dut onartuta sentitzeko. Noroketa biloiuka, hutsek egiten dudanean, argia ikusten dut, baina zirten biderik, norbait somatzen dut, zelatatzen atzetik. Argia ikusten dut, baina zirten biderik, norbait somatzen dut, zelatatzen atzetik. Baina
zuk ez duzu atsegin. Ole, ole y ole. A tomar por culo la casa, músico de mierda. ¡Vamos! Músico de mierda. Gure errepideak ez dira bukatzen Roman Bareñendik mundura ingeru bi Barcelona Facebook testuak benetan oso onak Sare sozialetan lagun asko zorionak Aspertzen nautzu como la Times New Roman Zure txapak usten haute lockout koman New Balance, gorrak soilik modak Borroka alburua modua hip-hopa Ez dut ezer lortuko sofan eserita Mugi gaitezen mugi dantzatu musika Ez da nerea nahi dozun doinua Dantzatu nahi dozuna baina entzun gure diska Egia esan ongi nago sofanetan da Saiatza letrak egiten da helburu bakarra Errimak sortu, errapa edo patxanga Apurtu lehen bailen etiketak Bezara inoiz ezingo duzu betu Jordan Etorri zaitezke gure aldean edo kontran Etxe azpian daukagun zelaia eta alfombra Aintzat hartzen da eta respetatzen gara ospa Nire zelaiati nire inguruti zutanik Pena bat dena nakienan izun irakatsi Aspaldi gure bideak ez direla berdin Ni Barcelona beroa eta zu hotza Berlin Ongi noa errepidetik, bai zure albotik beti maitia Elkar joango gara, edo nora, Mallorcara Zu nahi duzun lekura Ongi noa errepidetik, bai zure albotik beti maitia Elkar joango gara, edo nora, Menorcara Zu nahi duzun lekura Zu nahi duzun lekura Pensar, dejo pasar el tiempo, no sirve mi lamento, no importa lo que siento, amábamos la magia, la energía de color, haciendo la más nueva y original del momento, y sin saber qué más queríamos, reíamos, lloraba yo, equilibrio sencillo lo vio, así nevó y llovió, flor marchito, salía el sol en la calle, otra luz brilló. ¿Queremos otra? Vamos a hacer como...
hasiz mezua, tragedia kumea naiz, mundu berrian jaioa, eta orain ezingo dut, benetan hartu loa, eskubiek dute, bide zuzena adierazi, taberzan, deabrua dantzan dazi, Fidela bortzatzen dut, amildegian bera botaz, baina gaur, barkamen askatzen dut. Barkamen askatzen dut, naturazan baino lehen. Barkamen askatzen dut, naturazan baino lehen. Labanez moztu ditut, haragiz koloreak, eta izurrite horriak, eta dizkit birikiak, Fidela bortzatzen dut, zugarretara botaz, baina gaur, barkamen askatzen dut. Barkamen
nirekin batera doa. Zunez badira, inoiz sentitu ez badita, nire buruan ta espainetan. Iote dira. Zunez badira, inoiz abestu ez badita, nire ekintza ta hitz guztietan. Biziote dira. Iote dira. Amalujak mendi eta paso hauek eman dizki. Eta errekek bailara eta ajoila horiek zizelkatu dituzte. Gure arbasuek, ilargi beltzaren ondorengoek, ezagutzen ditugun paisaia hauek bilakatu dituzte naturarekiko orekan bizi nahian. Naturarekin eta naturatik bizi ahal izateko. Gure lurrean DJ da, handi jaue da kosmosa, ama natura bile da, izakize da kaosa. Gure lurrean DJ da, handi jaue da kosmosa, ama natura bile da, izakize da kaosa. Bizizek aurrera einala, konturatzen hasten zara, zure barni libre bazara, astu dana estres txarra, goibel nahi gaitxuie beste espera baten, euren ongize dalako geureneke, horregaitxik borrokan ezin dugu eten, dana bera talda lege. Iluminau asko iluminati sentiten, iluminati asko herrizen bidie legiten, konspirazio asko ta inor sinestuten, kolpidatorren nien, te lo dije, arpire bota biharrin egin zozer, erantzun bete monta ez esan noxe, lanen txegero aztuko zu zeure pose, ni borde pute bat ideak azlose. Gure lurrean DJ da, handi jaue da kosmosa, ama natura bile da, izakize da kaosa. Gure lurrean DJ da, handi jaue da kosmosa, ama natura bile da, izakize da kaosa.
Ibiltzen dira, ikutara doaz Piztia pizten denean Doaz taupada Ez natu egin da Geti ezin da Moru bizia Kontrolatzere Gizatasunez Gozuetene Animalia basatirenak Bagina bezala Txalomero bat, mesedez. Peio, reparaz, bendeta! Gabon Araba, Gabon Euskal Herria, eura! Sexuarekin bat izango gara zutari gozatzen dugun bakoitzean Ta geure burutik joan daitezela gizarteko aurriritzi guztia Izkutatu zuten itzalpean erakutsi ziguten beldurraz Baina gaur egun esan behar Askartzeko garaia da Biluztu da besarkatu Geure gorputzez gozatu Lotxik gabe ezagutu Sexuarekin bat izango gara Zutani gozatzen dugun bakoitzean Ta geure burutik joan daitezela Gizarteko aurriritzi guztia Sexuarekin bat izango gara Zutani gozatzen dugun bakoitzean Ta geure burutik joan daitezela Gizarteko aurriritzi guztia Biluztu da besarkatu Geure gorputzez gozatu Lotxik gabe ezagutu Sexuarekin, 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 sexuarekin bat izango gara Zutani gozatzen dugun bat
sortutako itxasuak pareta ikusten dut begi aurrian ezin ikusi urrunago ezin ikusi urrunago Esnatu nau arezko erlojuak ta non daude zure bitxasuak zure bitxasuak hondartza bat bainitzan olatuen eskalez baintalken zale eta ez dakit nolatan baina bihurtu zait jada gorputza Arezko erlojuan barne Norberak sortutako paretak dira zaienak botatzen urdinezko paretak Arezko erlojuan jabe Roi bati. Autobusaren zain oinak guztita etxe bat balulez familia bat emeretzi urte semaforo bat Putzuako dituz argi urdinak supermerkatutik presakandoa poltsan botillan bat zaparra heldu leku bari poltsan batean zerua aterki zulatu
ez dira denak denboran galdu hiriak eurizko memoria du Tannhauserko atean orionik gertu Matxinadak zua ikusi ditut bai. Aurkitu genituen gure ametsa, aurkitu genituen itzalpean, aurkitu genituen gure izarra, aurkitu genituen aspaldian, aurkitu genituen lehen jolasak, geure izpiak egun sentian, aurkitu genituen lehen kantuak, lehen sekretu eta irriak, aurkitu zenituen nire emozioak, nire beldurrak nire ondoan, aurkitu genituen mundu berria, batera ez garela, urtanta hotz eta zapalduak zaudela, bakarri gure begiraden artean, zaitut ba, nire bihotzetik aztu nahi, eta ez garela, ez garela.
haien ispilua, aurkitu genituen azken musuak, gure bihotzen barrenian, gozatu genituen denbora pasak, gogoratu genuen ametxetan, agurtu genituen gure begiak, itxita ez garela, urtanta hotz eta zapaluak ez zaudela, bakarrik gure begiraden artean, ez zaitu bat, nire bihotzetik aztu nahi eta ez garela, ez garela. Ez garela, urtanta hotz eta zapalduak ez zaudela, bakarrik gure begiraden artean, ez zaitu bat, nire bihotzetik aztu nahi eta ez garela, ez garela, urtanta hotz eta zapalduak ez zaudela, bakarrik gure begiraden artean, ez zaitu bat, nire bihotzetik aztu nahi eta ez garela, ez garela. Beti nire ondoan, maite zaitu anaia, beti nire ariman, maite zaitu lastana. Eskerrik asko. Txalo beroat, mesedez, Ane Urruzola eta Iker Sanz, Oinkari dantza taldea, eskerrik asko, abesti honetan parte hartzeagatik. Mila esker! Salgan de las furgonetas y desplieguense en la Rico. Desplieguense en la Rico. La situación está controlada. A ver, les repito las órdenes para que queden bien claras. Entren al callejón con todo lo que tenemos. Tirokatuta hil zuten inigo, beraien helburua Paris bezala, istripu bat zela esatea. Vale, te habrá desmayado. Gezurrak hartu zituzten astiro, beraien helburua Paris bezala, ahaztea eta isiltzea. Hil zuten inigo, kabaian hil zuten. Hil zuten, etzen hil zuten, eta beti oroituko dugu nola hil zuten. Hil zuten, etzen hil zuten, eta errugabea zen. Hil zuten.
babesteko tresna. Geu bakoitzak daukaguna, eta hori borroka da. Borrokak egiten du bidea. Bidean egiten gera libre. Eta denon artean, borroka horretan lortuko dugu herria askea, gure herri maitea, gure herria inoiz utziko ez duguna, eta bihotzean daramaguna. Gura biba iga, lan zura ega, etzean gerora, geroaren zera.
ilun untan, zuriz dauden liburupean, tintagabe kolumez idatziak, nituen bidean aurkitutako hitzak. Ibilbidearen nortasuna, gabeziak sortutako utxaan, bete nahi guztiak aztuta, ezken korapilo tinko helduta, iparrorratik gabe nora ez dian, zure gandik gerturatuta urrundu nahian, nire bana azalera
esku artean, gure bizitza zozei mira, mira, bira, bira, orduari bira. Nik ez badiot pila aldatzen ia, inork egingo du nigatik biharragian, eta bestela gure desirak non dira badira, zoritzar baten zain egonian, patrikan zer daukagun jende artian agerian aria, zenbaten ainoko luzatzen den begira, ez tira, ez tira. No note, oreka, no note, oreka, no note, oreka, no note, kumbaya, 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 egunerokotasunean oasis bat sortuko banu, nola ote, zua ura beroa, eta ezar marma bakarra izango bazan, abrakadabra txalan gastatzen den denbora sorta, zaikearen askuntza nuke funtza, utzari eragiten, naturari berriro errotzen zumetasunean, poliki urtzen, uretan galduta, harima biluzten, munduari mezuak, paperetan usten, abestiak aireak eraman dezan, bete abesten, beti ukitzen, kea sugar artean, zeruan marrazten, egunen batean, baten batek ikusite hemenago, lasai baino lasaiago, adorez beteta, resnago. No note, oreka, no note, oreka, no note, oreka, no note, kumbaya, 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 kumbaya. Kumbaya, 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 da-da-da-da-da. Zure zapatak lotu eta zure ile urdinak orrazten, denbora pasatzen da baina beti udazken, beti zuk zaindu nauzu baina orain ninabil zure zaintzan, bizitzak lehenago bezala oroitu zaiz.
naiz ni galdetzen dit nahastuta goizero 60 urtetan elkarrekin esnatu eta gero. Haur gazte heldu eta zahar heldu gazte eta haur Auskalo zenbat urterekin jaikiko den gaur Gurpildun aurkia bultzatzen Laua ere bezala alda Bizitza horrela luzatzea Bizitza galdetzen dit nahastuta goizero 60 urtetan elkarrekin esnatu eta ero gorzarazu nor naiz ni galdetzen dit nahastuta goizero 60 urtetan elkarrekin esnatu eta gero. Gauza txikietan bada ere irrifarra galtzen ez duzuen hor Gauza txikietan bada ere irrifarra galtzen ez duzuen hor Zuei Esmen guztia irrifarra galtzen ez duzuen hoi nire esmen guztia egunero borrokatzen du
pasako. Herriaren gainetik ez dira pasako. Gauza txikietan bada ere irrifarra galtzen ez duzuen oi. Gauza txikietan bada ere irrifarra galtzen ez duzuen oi.
Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat, da moitu naita nahi. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat, makulu kenduta. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat, bere ganatu ingoa. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat, ezin ies egin. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat, hemen ez gaitun sartu. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat, kabloi ez zebilek. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat, jaitsizak gitarrori. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat, eta hitzak noizko. Euskal Afrobeat. Adi sorrezta din Menpekotasuna, argi bili aintzat eukiba harrapatzen dula. Jalgi adi heldu horri Nabari barruan, segi mugi, kontrola ezin xirri, garri diurrila herri ezin. arabeni Afrobeat. Hemen danak kobratzen, Euskal Afrobeat. izan ezik. eroan burua galdu eroan burua galdu eroan burua galdu Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat. Euskal Afrobeat. Euskal
Gazte nintzen jendartean lagun bila une oro ala heldu naiz ala nago nire zai ustez jendea maitakorra zen edonon azkar hasi gara hemen gaude baina ez dakiguno ta zenbat begirada hil pantailatik aska ezin ulergaitza zaigunak sarri ematen du nin badakit kritikak lehenetsiz egia nola saldu ez izen bakarra balu parean dugunean aldatuko da seguru badakit egia gustoko dunak arrodara masonean aldekoa ez bada utzi du bazterrean denbora epaie fina da bidea beti da eder pausoan irea bada poliki bizira norberaren neurrira bia daga jakin nahi du zein den jende hau edo zerri helduta nor den jende hau eurekin zintzoa banaiz nire adar dira gixako putzuan gaude saiestu arren berdinak hainbat gauzatan ta ibili nahi nuke harin amesten dena egin gertuko dena zaintzen enegarren alegin badakit kritika lehenetsiz egia nola saldu ez izen bakarra balu parean dugunean aldatuko da seguru badakit egia gustuko dunak arrodara masonean aldekoa ez bada utzi du bazterrean denbora epaie fina da bidea beti da eder pausoan irea bada poliki bizira norberaren neurrira bia traga Oiuak zauriak, buru barneko zauriak, ezin itxi direnak. Oiuak entzuten ditut, ame zahar batean. Norbaiteko ju, egin du, zauri zaharrak ezin ditu, gain ditu. Norbaiteko ju, egin du, zauri zaharrak ezin ditu, gain ditu.
daude beti iparraldean. Arnaza hartzean da bizirik egotea. Norbaiteko iun egin du zauri zaharrak ezin ditu gainditu. Norbaiteko iun egin du zauri zaharrak ezin ditu gainditu. Norbaiteko iun egin du zauri zaharrak ezin ditu gainditu. Bueno, esan nahi dut ere. Badirudi atzo izan zela, tortolo eskolasean genbiltzala, soka saltoan jauzik eta eskutaketan korrika, salto eta herri eta salto, zubiri nongo, txorro morro piko eta joka. Donostiako irura matxo kantuan, soñako alokatze zikendota, potzotik potzora pausoka. Ispiluaren beste aldean zimurre berrak agerian, orduko aman rezirena gure islada bihurtuak, ilargiakoan etorri dira, sokastituz gure eskuak, lan ez da minez gogortuak. Gorputza hildu erdituak, amantaletan marraztuaz, bizitzari begiratzeko ditugun gutxi genuen eskuartean, trapuzko panpineak eta debekuak ateioka, bizitzarako giltzak poltsikoetan gordetzen ikasi beharra, belaunetan eseritako herriari kontu kontatzeko naia, eta ametsak kaixoietan gordeak zabaldu eta ireratzeko beti zain. Bizitza osua lanian eta orain atzera begira, zoriontsu ginen kuleroak astean behin aldatuta. Osua lanian eta orain atzera begira, zoriontsu ginen kuleroak astean behin aldatuta. Zubiri nongori, txorro morro piko eta joka. Zubiri nongori, txorro morro piko eta joka. Zubiri
nongori, nongori, txorro morro, piko ta joka. Zubiri, zubiri, nongori, nongori, txorro morro, piko ta joka. Eskerrik asko, horren arte. Laboak abesten zuen, txikia nintzala, nere oe onduan, amaren beharra, hien ta bizien leia amaigabian, gauaren misterioen, oraindik beldur naiz. Euria beltza da nere infernuan, mutur joka bota ditu traidorea kanpora. Zortzi pintak abitzen dira nere sabelian, zuretzat badut leku paraje honetan. Exodoak bultzatuta, nere anaiak datozte esklabu bihurtzera. Madarikatu zituen ziriadatzo aztiak, kasetari bankeruta militar guztiak. Matalazen burua mauleko gazteluan, hortziren maiukada nire gainera, ez nezinezkoa bezgaiztoan. Zinen mesan, atabakan bota zenitun zure irabaziak. Atetik sartu zen, pasajon krudela, ta pulpitoan larrantzi zuen abadezikoitza.
Congo, New Orleans, Maule, Haiti, Ela Jun Herrera, Kobanei Domeni, konspirazio baten mila aurpegi. Irutak kantaiaz, neskame izana, lantegian bizi lanean hil, baina memoriak kantuta dantzetan, irautza pizten diku zainetan. Ongi etorri, esklabuon festara, belainotan, alferitan maskara, askatasun, danborren lurrikara, elegin duen, zu berbera gara, zu berbera gara. Nailurra rotuz gogoa izarretan, txipartak geroko garren zutarri, gorputzaztuta eske guztion gordeleku, kelarrea dugu. Hemen ez da magia beltzik, sokak apurtzeko sua baizik inguratuz, mantenduko dugu bizirik. Ongi etorri, esklabuon festara, belainotan, alferrik maskara, askatasun, danborren lurrikara, elegin duen, zu berbera gara, zu berbera gara. Ongi etorri, esklabuon festara, belainotan, alferrik maskara, askatasun, danborren lurrikara, elegin duen, zu berbera gara. Ongi etorri, esklabuon festara, belainotan, alferrik maskara, behin ginen, baina itzuli gara, elegin duen, zu berbera gara, berbera, zu berbera gara, berbera, zu berbera gara, berbera, zu berbera gara, berbera. La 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 la. La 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 la. Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ezeri helduko banintz, zutik itzuliko alzinake, eguzkia joan baino lehen. La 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 la.
izanez. Zergatik, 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 ta azkenean ez da zuaza. Larogeita emeretzi punto irurogeita mairu FM. Lefrik iratia. Arratsaldeon ikusentzuleo gaur euriak zizara piri-piri mor-mor lar-larari du guen jeniko atrio gainean, hala ere pladurraren epeltasun hontan bildu da jendetza. Han, Telebilbauko gure lankideak hemen daude. Hola, Joseba, ¿qué tal? Bera, jentxiua baldin pasian. Izan ere, ekitaldia dog friendly dela kontutan hartu behar dugu, bai? Han, pupiren ipurtaldean ertzainaren musika banda txindatak tenplatzen ari da. Gogoratu gure telefonoak irekita daudela, eta hitzak zeinek asma, arek premiua. Hogei urte dira, hogei mila milioi gure kontu ordaindu zela mustroa. Ai ama, abanberden muturra da, arrakastaren gailurra, euskalogiek erekizun salvazioaren ikurra. Bizten honeko beste hainbaten antzera, platillosen semeari egin zuten arrera, ustelkeriaz botera lortzea, hau da jeltzaren afera. Zuek zarete legearen jabe, tranpata artearen zale. Ez ditzaileak, lamalditza txarrak dituztela eta Burger Gemeren aurrean jarri zinen bullaka. Kaleratuak jada eragozpenik ez bat, aguzti honen atzean arandun dauden. Urrutiko txean makurdegi arzak, txampantien manzak, gora eta gora besten bidarteren hankartean. Bai! Zuek zarete legearen jabe, tranpata artearen zare. Zuek azpikeriaren errege. Ederrak pintxuak, Janitzak, frankerik, denak alumniotan bilduta eraman baino lehen. eskerrak bekarioei, hartzaken eskua ere somatzen da. Bekarioetan ala pintxuetan. Beno, telefono dei bat dugula dirudi, bai? Ni almaiz. Bai, zuzea, nondik deitzen diguzu? Emetik onjarbiki, etzea, itzeskutua, apinua izan lehike. Zuek zarete legearen jabe, tranpata artearen zale. Zuek azpikeriaren errege, tranpata artearen zale. Hogei urte dira, hogei mila milioi gure kontu ordaindu zela mustroa. Ai ama, abanberden muturra da, arrakastaren gailurra, euskalogiek erekizun salvazioaren ikurra. Bizten honeko beste hainbaten antzera, platillosen semeari egin zuten arrera, ustelkeriaz botera lortzea, hau da jeltzaren afera. Ez ditzaileak, lamalditza eskasak dituztela eta Burger Gemeren aurrean jarri ziten bullaka. Kaleratuak jada eragozpenik ez bat, aguzti honen atzean arando dauden. Urrutiko txean makurdegi hartzak, kanpantien manzak, gora eta gora besten bidarteren hankartean.
Kuantikoa naiz, geldirik baina mugitzen naiz, irribarretan eta malkotan, blai. Nork dauka gure, beldurren giltza begirada maltzurretan, gozoena begirada gozoetan, maltzurrena. Dan dauka gure, ametzen giltza itxestorik zabaletan, sakona nahi juntasun gordinetan, argiena da.
Itasunaren edanetik hartzen du mustroak indarra. Geruzaka, metatzen doa memoria burukale Horma hilerri guztietan, baina denbora Burbil bada maldan behera Iragana putzu beltzetan itotzen duena Gertakizunetik kontakizunera jauzia Beti borreroan eldumaren eskuetan Eskutatu taldatzeko libre direnak Pozoia dira gure dalontzietan Ez dakit nola heldu naizen ona Ez dakit nola heldu naizen ona Poltsikoak utxik buruan beruna Nola azaldu gogoratzen ez duzuna Ez dakit nola heldu garen ora Itxuibilian Gizarte likido Gizarte likido
¿no? Que estamos que no puede ver los pantojos, a ver si me... Vuelta tiene Iniesta prepara el disparo. Actuar frente a quien incumple la ley es proteger los derechos de...
Emeretzi urtetako tristura berriekin deskuritzen zozoragarria eta asimilatzen zezaia. Nasimilatu ezean ze tristea den hau guztia. Diario berri bat hasi gura du, aurreko ezerekin zer ikusirik ez duena. Zubarik adibidez, zubarik adibidez, Ismaelen doinua zaurietan atzen barra, barriro abestu dut, barriro zure itzala. Satxe guzkitzu diren urtarri egunetan, hilabete askoren ostean, gure munduaren katastrofearen, nere hitz egokien, eskemaren bila zure erbestea, zure hautsa bilatuz, beste logelatan.
dizkidana. Aurtengo primavera, ez da horreko bezala, barriro ez dago gerrari, ez dute gunkaririk itxi, daundarrak garbi daude, beti moduan. Aurten ez zaretorriko Bilbora bisitan, tazelako diren gauza, enin duzun topatukoan. Diario berri bat hasi gura dut, gori baina hortziak zure kontraesana. Aurtengo primaveran, elurrak estaltzen du regenda katedrala. Da nire leiotik, 19 urtetako tristura berriak, engainatzen ikasten 19 primavera. Zioinko plazara horrek, 19 primavera. Urtetako tristura berriekin deskubritzen zezora garria eta asimilatzen zezaia. Da asimilatu ezean ze tristea den hau guztia. Diario berri bat hasi gura dut, ez dut barkamenik nahi, ez dut barkamenik behar, ez bada nirean neure buruari barkamenik behar, ez du. Ez du. Bukatzen goaz. Bai. Ez du denbora ia horik. Ikusiko duzue. Hauxe da, garaipen krudela. Homez gaiztoa zinen, snatu nintzen bizkor, libratuko nintzela banekien, usteak ordea ez, bizardiak, bainirea, bustitzen zuen arriskuan, ikusi nintzenian, erantzun duen, eguzkia, libratu genezake, guztio jargia iristerren.
eguzkia libratu genezake guztioi argia iristearren galtzaile merezitako argia irabaztea zortea da gaur merezi ezarren dugun garaipen krudela empatia elkartasuna aritasuna balorek zentzua galdu dute balorek zentzua galdu dute balorek zentzua galdu dute balorek zentzua galdu dute Goodbye, kiss again. Yes, sir. Likidotan urtu zaitu iragana urainan galduta haizeak naraban memoriaren apurra zelatari apurra behatzaile denak badaki norbaiten borondatea eskuratzeko nahikoa zaiola dena antzarazi gizarte likido gizarte likido memoriaren apurra zenatari apurra behatzaile denak badaki norbaiten borondatea eskuratzeko nahikoa zaiola dena antzarazi urrunda egun sentia gertuekin psikosia Amuek badute zeregina Geruzaka metatzen doa memoria burukale horma hilerri guztietan baina denbora hurbil bada maldan behera iragana putzu beltzetan itotzen duena gertakizunetik kontakizunera jauzia beti borreroaren lumaren eskuetan ezkutatu taldatzeko libre direnak pozoia dira gure dalontzietan ez dakit nola heldu naizen hona ez dakit nola heldu naizen hona poltsikoak utzik buruan berunan da azaldu gogoratzen ez duzuna ez dakit nola heldu garen hona itxibilian gizarte likido gizarte likido itzal bat sartu da nire buru
Danotako nahi genuen lasai juntzarautza lagun jubilatukin. Malekoien pasiatu elatu bajan beste jubilatukin. Baina bainu hartzeko ez dago tokik ondartzan tabernetan ezin lasai dantzan. Menuk inglesez daude ez edu lertzen hostiaik ematen du Kalifornia. Giak zarautzen. Giak zarautzen. Mozkorkerian beti giri puta oiek porru bak erretzen. Surfista tramankulukin autobusian esgeak abitzen. Gure gazte denboran, holakorik esan gaztek egoten ginean bezan. Eta estrangeruak bakoitza bere txian jainoikuaren legian. Giak zarautzen. Giak zarautzen. This is all the revolution, brother. Double manifest. Een klikje koekten op de zoen. De Biarritz midillo. De puello a Bundaka. Tourist go home. Giria ketxera! Kuadrian azkagarria, tximarru bioz jantziak, eta txokero txitako furgonetan etorriak, ta aldiz herri guztia marra azulez jozia. Aparkatzeko komeria, aparkatzeko komeria, aparkatzeko komeria, aparkatzeko komeria. Giak zarautzen. Giak zarautzen. Giak zarautzen. Giak zarautzen. Excuse me, do you know where is Canela Disco Pub? Scusa, sono italiano, non so niente, sono strozzo. Hi, ich bin den Beinen Pukas. Hi man, we need Donald Trump here in Sarauts. ¿Es usted guau? ¿No es chefa guiñado? ¿Qué bien se está aquí, coño? En España. Oen, helatu erranda, maleko jenengo del puentea. Carlos, jefe, una de rabas. ¿Se paela toros ole? Luzea egindako bidea datorkizuna iluna barrea gaur berriro elkar izango gara bakartien rokaren uartean.
tierras en el mundo, tantos mares por nacer, tanto viento en mi cabeza, tantas cosas por hacer, tantos locos en un loco, cuantas malas por vencer, tanto tiempo sin saber, la que algún día va a caer, tanta gente sin saber, la que algún día va a caer, tanta gente sin saber, la que algún día va a caer. Irialdaziko gehiegi, ambulatzien sirena hotxek lagun baten bila entzun ezagute. Presa jabe, txorien aforia, naturaren agonia, bortxatu dute jargia eta ez da entzun garrasia. Ekuerdia, zabaldu ditzaguna oza lore bihurtutako historio horiek, pantalla okupatu zutela. Hemen jaio zara, baina donon jaio zintezke. Sortea besterik ez da. Bada hormaren bestaldean bizi direnak ugara. Nortzuk gara, hango eta hemengoak, nortzuk hiltzaileak, eta nortzuk ieseak. Mundu zikineko konplize hitzuak, eta kontzientzia ateak itzita alambradaren zauriak da gure isiltasuna.
Gerra eta eskuina elkartu dira, begikeinua ekin dit dislexia. Gora, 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 egan noa, zoruaz betek, zerurantz. Egan noa, nora irterik gabe. Eskailerak binaka ziztu bizian, arazo guztiak destilatuaz, kimika zaporea arnaz bidean, belar txarrek ezuria dariela. Gora, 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 egan noa, zoruaz betek, zerurantz. Egan noa, nora irterik gabe. Zoruaz betek, zerurantz. Egan noa, nora irterik gabe. Egan, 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 egan noa, nora irterik gabe. Egan, egan noa, irtenbiderik gabe. Egan.
Bihotz barrutik kantatu nahi nizuke, inork inoiz egin nizun bezala. Nire doinu eta hitza, esker mila bizitza, baina galtzen zaitu eta itatzi ala. Hemen nago zure peltasun nahiea, hotza dago gure etxea. Besarkatu nahi zintuzket gaur gauean, utxik dago eko zure aldea. Bihotz barrutik kantatu nahi nizuke, inork inoiz egin ez dizun bezala. Nire doinu eta hitza, esker mila bizitza, baina galtzen zaituta idatziala. Tabazoaz, hainbeste urte elkarrekin egon da ero, oraindik ez dut sinisten. Haingoz joango zinenik ez nuen espero, ez dakit sartu nora ginez. Gauzak ulertu nahirik, ez dainon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoan. Zenbat gauza esateko, maitasun emoteko, eta papadean nago zubari. Joan zezkigun lizarra, betiko eten direzu, aitzonen agarra. Negu gordin honetako, goizilun barratxetan, zude harroten uzanean, galtzen naiz ametxetan, indarra zaitindatzen, bizitzeko gogoa, arren etzazu inozazu beti esan dakoa. Maite izango zintu dala, maite betiko. Gauzak ulertu nahirik, ez dainon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoan. Zenbat gauza esateko, maitasun emoteko, eta papatean nago zubari. Mundu
lurperatua bi aldiz. Edo hiru, edo lau, edo sei, edo nork jakin. Gorputz bat lurperatua min aldiz. Armotel bat azal zurian lausenka. Itxuan oroiminetan errenka. Ez daki beinura egon zela bizirik. Ai, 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 ez daki beinura egon zela bizirik.
batuta, buru gautzean utzita, gozatuz doa airean. Zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, gaur berea, boterea, mamuak hiltzeko gai da. Orain guztiz esnatu da, osotasunaren bila apurtu ditu ariak. Besak guztiz zabalduta, burua ustu-ustuta, gozatuz birakadoa. Zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, gaur berea, boterea, mamuak hiltzeko gai da. Orain guztiz esnatu da, osotasunaren bila apurtu ditu ariak. Besak guztiz zabalduta, burua ustu-ustuta, gozatuz birakadoa. Zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, gaur berea, boterea, mamuak hiltzeko gai da. Berea, boterea, mamuak hiltzeko gai da. Orain Iostean bir sorturik, zilborrestea mozturik, berriz munduratu nahi dut, baina zu barik. Maitasun ezin, baino lehen utzi, libre. Traizio lasai bat egingo dizut,
segitzeko deiak aditzen ditut noan libre ezinezko ametsek batu gintuzten eta ikusi ditugu egi bihurtzen besoak zabal-zabalik zazpi malko jauzi zaizkit erditze ura bezala begietatik lurra gortu hauek airera abandonaturik libre traizio lasai bat egingo dizut zeruan enarak ikusi ditut segitzeko deiak aditzen ditut libre eta naizen bezala maite banauzu ezaizkidaz orainegoak moztu berandu da egoak zabal-zabalik Eriotz kanpaiak entzuten ditut adio kantu hau eskaintzen dizut egan egin libre egan egin libre Entzuten aldezu Entzuten aldezu Au Entzuten aldezu Au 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 aldezu, au, au. Entzuten aldezu, entzuten aldezu, au, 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 au. Au.
entzuten badezu, entzuten badezu, entzuten badezu. Ez nauia da bakarrik. Bakarrik, ez nau bakarrik. Markesaren alaba, herriko bertsoa, amodio galdu baten estrofa bizia, irribarre ederra gogoratzian, gazte denboraldian egindakoak, jotalari galanta, esaera zale, lurra landu dauena, ta bihotzez maite, triki baten doinua, eskaratzean, bekosu baten, etxeko beroa, fandangoaren hotza, bere burua, aintzinako kontuak beti, ahoan oroitzapen honetaz, ez naskuraztu, eurak izandakoari esker garagu. Albaitaritza lana, auzo guztietan, eskuekin osatzen eguneko biharra, belarren misterio eskutuena, urte askoren ostian ikasitakoa, gerra garai gogorretan jasandakoa, euskal lurraren mina eta aurrera egin beharra, beti buru argia, ausarta azkarra, lagunaren laguna eta bihotzonekoa, fandangoaren hotza bere burua, aintzinako kantuak beti, ahoan oroitzapen honetaz, enaz guraztu, eurak izandakoari esker garagu. Oroitzapen honetaz, ez naz guraztu, eurak izandakoari esker garagu.
hanka egin zuen izututa. Baldin eta soilik baldin, baldin eta soilik baldin, poliespan pizteak orduan. Herritartasuna, herritartasuna, herritartasuna. Dute izana, dute izana. Baldintza bikoa dute izana. Hey! One day dead or alive. Izateko inoiz baimenik ukan behar ez duena. Baldintza bikoa dute izana. One day dead or alive. One day dead or alive. One day dead or alive. Dute izana. Sentitzen
ikasteko presa daukat eta artisauaren marmolezko egonarria. Kalera baino lehen guztion antzera, eguneko maskara aukeratzen. Distortsuari itxasuta, barneko galderei entzun gorre egiteko. Edoriek denak behingoz, kolpe bakarrez erantzuteko. Denbora da poligrafo bakarra, beste dena gero. Denbora poligrafo bakarra, pozik nire aitzuloan, zuloan, nire ametxen ziloan. Han estalaktitak, urteletaginak, egan joan ziren beldurrak, nire kanturik onenak, nire kanturik onenak. Denbora da poligrafo bakarra, beste dena gero. Denbora poligrafo bakarra, ez ezkaukuri. Eta pasioa da hemen, exigitzea zilegiten. Gutxieneko hori. Denbora da poligrafo bakarra, beste dena gero. Denbora poligrafo bakarra, beste dena gero, beste dena gero. Beste dena gero. Bihotz barrutik kantatu nahi nizuke, inork inoiz egin dizun bezala. Nire doinu eta hitza, esker mila bizitza, baina galtzen zaitu taugitatzi ala. Hemen nago zure peltasun nahiea, hotza dago gure etxea. Besarkatu nahi zintuzket gaur gauean, utxik dagoeko zure aldea. Bihotz barrutik
Gertatu nahi nizuke, inork inoiz egin ez dizun bezala. Nire doinu eta hitza, esker mila bizitza, baina galtzen zaituta huidatziala. Tabazoaz, tabazoaz, tabazoaz. Hainbeste urte elkarrekin egon da gero, oraindik ez dut sinisten. Aingo joango zinenik ez nuen espero, taz dakit sartu nora ginez. Gauzak ulertu nahirik, ez dainon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoan. Zenbat gauza esateko, maitasun emoteko, eta papatean nago zubari. Tabazoaz, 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 tabazoaz. Joan zezkigun izarra, betiko eten direzu, aizonen adarra. Nebu gordin honetako, goizilun larratxetan, zure harropen uzainean, gatzen naiz ametxetan, indarra zaitindatzen, bizitzeko gogoa, arren etzazu inozazu beti esan dakoa. Maite izango zintu dala, maite betiko. Tabazoa, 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 yeah! Gauzak ulertu nahirik, ez dainon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoan. Zenbat gauza esateko, maitasun emoteko, eta papatean nago zubari.
esadazu gabon urduri berriro irakatzen zuten lastanduz berriro aztu dut minor nintzen antzi dut jara ibiltzen erakutsi arren nor naizen berriro lurra sentitzen aztu dut minor nintzen antzi dut jara ibiltzen erakutsi arren nor naizen berriro lurra sentitzen berriro lakoak ginen berriro erauzi airea goxoki berriro itzul gaitezen izatera berriro Eskutuan gati bugatuta inork ez daki ezer Izti judien eskuetan ordu luzez infernuan Kideekin itzordua lotzera behatua Gizon urdien eskuetan pasaiako bidean Mariako arkaitean Soka bat lo
neska zuk ikustean bustitzen dena. Zure azken txorta izango da baina gaur Guazen intratzen zentzitzen bakaretxo begiak iraki berden duzu akarren ezemean garako Ara eriotxa hori lagun mina joko dezun azken kontzertua noiz larrua joko dezuen itxiten bere arrisku zaina nauten tejartzen atzera begiratu gabe aurrera jarraitu bitan ez pentsatu erori taltxatu izateko zerbait zer egingo duzu norabide aldatu arauak apurtu bidetik aldentzen hartaldea apurtzen guztiz libre izan arte Kobazu lorta bizitzen osoan pareta begira Zuaren indarrez soilik ikusten itxalaldatzen duzu itxalaldatzen bizitzak galtzen itxalaldatzen Moskor bat bezala ipuin baten egarri tripan ezarri dan bala mina egitan minegi bada galduak gara Zure hor bezala desertuko negarra hainkada bako azala egin minena egin min bada galduak gara baina berezi borpean lemoa norabide bakorratza libre gaiola ego barik bezala beti parraren bila elurrik garaz urtarria egunez ordu segunduz gabak
Zirrara sentitzen dut zure gorputza laztantzean, zirrara gorputzean zure musuez oroitzean, zurekin pentsatzeak barneak gora bilatzen nau, irrikako gonaiak barneak ase betetzen nau, baina ausardiaren falta somatzen dut barnean desioen kutsa zabaldu nahiean. Beldurra ematen dit muga zeharkatzeak desioen kutsa zabaldu nahiean. Pentsamendutan zurekin bat izango naizela, zure begirietan urtuko naizela, pentsatzeak zure sakonean matxatzen nauzula sinisteak, egiaren
gauza bat, kontatuko dizut beste egun batean, ze telefonoz joizki. Zenbat denbora pasatu zu lanean, zenbat lagun dituzu, mierda berean, zenbat gazten, ora ezean, kalean, ulertzen alduzu hitz egiten dizudanean. Zenbat denbora pasatu zu lanean, zenbat lagun dituzu, mierda berean, zenbat gazten, ora ezean, kalean, ulertzen alduzu hitz egiten dizudanean. Beste batentzat lan egiten, bizi osoak biziatuta sofa, erosoan ez da, tontoak garela ezin osoak. Koskatetaro iten gaitu otsoak, zer emango zaigu indarrez hartu ezean. Ez kontra erasotzeko gera zaitez etxean, ikusi telebistatik zer dagoen kalean. Eman boto zikin bat heltzean urtea, eguna ondo azteko hartzazu kafea. Nahi beste mierda hartu ondo pasatzeko gauean. Errespeta itzazu zure bizitzaren jabeak, pentsa zuralde jarri daitekela legea. Ta horrela da bizitza esaten dute, horrela da sistema aldatu nahi nuke zukez. Ezan nork saldu nahi duen lan indarra, soldata baten truke. Klasetik lanera, lanetik etxera, ta gero jokura. Jokutik kalera, kaletik etxera, nahi duten modura. Herri botera osatu, baztertu haien fraude, nor geldituko gaitu batuta bagaude. Kantek esaten zuen zapere haude, eta nire kantek azerre gaude. Katarsia versus analizia, erromeria versus teoria, parlamentua versus praxia. Lehenengoek ez dute irauten asalte ordia. Lapurreta margoketa dira gure bidea, ekintzetan zaintzen diren kideak. Mundu berria eraiki zuretzat da nirea, asambladetan zaintzen diren kideak. Ta badakigun hor daukagun etxai hori, argi dago zipaio epaile ere bai. Badakigun hor dagoen eskinetan zai, ai. Baina zein da bidea, ez bada irautza, ozta joan duenaren txat bi arrautza eta bi arrautza. Zein da bidea, ez bada irautza, lauza, plasteko zapaltzen zaituenari, jazta. Zenbat denbora pasatu zu lanean, zenbat lagun dituzu, mierda berean, zenbat gazten, ora ezean, kalean, ulertzen alduzu hitz egiten dizudanean. Zenbat denbora pasatu zu lanean, zenbat lagun dituzu, mierda berean, zenbat gazten, ora ezean, kalean, ulertzen alduzu hitz egiten dizudanean. How much longer do I stay here? Villa Sosialistegia. Diktatorrena. Diktatorrena. Satirokeria. Satirokeria. Diktatorrena. Satirokeria. Diktatorrena. Diktatorrena, jasan ezina, paperan idazteko da, geroko bideratzeko, rasiriko zenena. Bihotzean daukapena, parteko mina, ziztada mila, nortasun hila, hartu bartila, orain dikarinaz neuren ezatien bila. Kontuz, lurretik daudela minak, erotzen zaitu ipurdi hori, estilo Nicki Minaj, berriro bypass, hartu behar nasa, zunongo azara, ni ez da rutarra. Hau da nere arma bakarra, gorrotatzen ditut makarrak, ta zure mutilari nientzun ostean nabaritzen zaio negarra. Ni beti nagorro jonean, gutxitan dut ostia txarra, nire bizitza puta mierda da espentza, zurea bezala. Beltza barrutik baina, kapotik zuria zala, sentitzen izate zaina, beti jokatzen semifinala. Hau ez da rap soziala, ez da radikala, ez da originala. Arau apurtzera nator, hau da satiro, hau da irala, satirokeriak. Satirokeriak. Ez da kopurutik sano diot, dirudi Don Quixote. Ez du futbolak ustuko, beti marrasten ikusten dut. Itzekin gozbalo, autista dala esango genuke.
nuke zuek zerginko zenukete toki berezi bat berazko luke. Autozimurik gabe nau, horrezekatik idazten dut hau. Gero jota zurrapeatzen lau, joan urrun nau, olkitik altxau. Giru direnez lekurik ez dau, beraz mesedez mikroa matau. Lehen erropuntza eta reineri kurdiak garbitzera zatoz gaur. Nor zara zu, ezagutzen altzeitu. Izpilari begira naukazu, hau diruti fight club. Sarritan bi nortazu, urdurita laitzu. Lastan errugun banaiz, lehenengo pertsona jepaitu. Aizu, nirekin lasaitu maizu, ez zaitu jarraitu kaiku. Dakira guztia da nitik hasia berrirozko gaitu. Balak zenbatu, bila puskatu. Zeina baitu, sari bezala, kalitateko saioak eskatu. Zadirokeriak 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 Estilo euskalduna, estilo aldaketa. Enkilo rap, espilo apurketa. Estilo euskalduna, gustunez da. Estilo euskaldua, eitilo saluda. Zatiros, gatos, natos, matos, takirten da estatu. Erreplikatu, estilo euskalduna, estilo aldaketa. Enkilo rap, espilo apurketa. Estilo euskalduna, gustunez da. Estilo euskaldua, eitilo saluda. Zatiros, gatos, natos, matos, takirten da estatu. Erreplikatu, zatirokeriak.
Jantziza zugona Tantzuna iziak horazpin dihona Jantziza zugona Zapaldu ibili eten bidia Garraskatu zure hortzak Neri entokian igo Trapuzko zaldi basatira Ez izan bildurutia Batzutan gonai eta jo gustatzen Gau ez du bakarrik ibiltzia Bestetan hoixe da gustatzen Zaiona aigona gona Mariman dona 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 que dona Jantzi gona Erresa zaizu ba Nerian ertza altxatzia Ai, nere grina epaitzia Gerrilla kentzia Dakiten gutxia kuskuseatzia Nitaz dezun irudila juzkatzia Batez ere hile gris jai Negarrez dago ama, natura be bai Amarrata ezin suelta, ezin kendu, ezin konta Izbat esan barik dana esaten dau Eredu modu bet badau, gizarti suntxitzen dau Esklabuek badauz, patroizikinek ta Euren gauz, euren nau, euren beste gunon gauz Gu hemen tatinko nahi dogune Eitzen duen bitxartien mark Inoren prototipo Pentsa eta esan ta eneginta ezkezka Sentibarrun posa, positibo neska Switch off telebista, hasi bizitza bizitzen Segidu zeurera, erreza da baukera Beraz era, guztoko dozune gazgoza Kaso miso beto da, diera si eskero na Esker mile gizarte llebaie Kulturi altxaguri emarkesta Gato merrine pille Costa Rebe, always seven Eskualdien xeme, warrior seven Nori da xede Eskualdien xeme, seven Eskualdien xeme, rebel Costa Rebe, always seven Eskualdien xeme, warrior seven Nori da xede Eskualdien xeme, seven Eskualdien xeme, rebel Zumbotan nahi rege, inoren naiz errege Maitakor nator gaton beti biltzen da bitrebe Asola gutxi label edo level bukin xede Zutik nahi eder eskualde bakoitzaren semen Mendiak maite ditut urbano izan arren Kalkulazen bat kaldera egiten diegu handa hemen Kapitalismo ustel, gizarte honetako burdel Diru poltsan trukez genuke hartu behar mutu goibel Etxaian men orden argitzeko gogukin behin Asita zindatzera buelta egin arnastu hain zuzen Sortzen dugunaren kriterioak altzen nahi zuten Hoixegatik gatoz bibultzaiten odola erakusten Zenbat astak irten, gazte rebel fight system Nola txilotzen dituztela ez duzula ikusten Ez ustez beteriko bide baten aurrean Maitasunaren energia berria beti airean Costa Rebel, always seven Eskualdien xeme, warrior seven Nori da xede Eskualdien xeme, seven Eskualdien xeme, rebel Costa Rebel, always seven Eskualdien xeme, warrior seven Nori da xede Eskualdien xeme, seven Eskualdien xeme, rebel Costa Rebel, always seven Eskualdien xeme, warrior seven Nori da xede Eskualdien xeme, seven Eskualdien xeme, rebel Costa Rebel, always seven Eskualdien xeme, warrior seven Nori da xede Eskualdien xeme, seven
Siberun bagire, da Bizkaian bagara, Araban bagare, Gipuzkoan bagara, Siberun bagire, da Bizkaian bagara, baita ere, Lapurdita Nafarran, baita ere, Lapurdita Nafarran, baita ere, Araban bagaren, baita ere, Laudion bagare, guztiok gara euskaldun, guztiok anaiarre bagara, naiz eta hitz ezberdinez, bat bera dugu izketan, guztiok gara euskaldun, guztiok anaiarre bagara, naiz eta hitz ezberdinez, bat bera dugu izketan. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire, da Bizkaian bagara, Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire, da Bizkaian bagara, baita ere, Lapurdita Nafarran, baita ere, Lapurdita Nafarran, baita ere, Araban bagaren, baita ere, Laudion bagaren. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire eta Bizkaian bagara. Baita ere Lapurdita Nafarra, baita ere Lapurdita Nafarra. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaia gara, naiz eta hitz ezberdinez bat bera dugu izkera. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaia gara, naiz eta hitz ezberdinez bat bera dugu izkera. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire eta Bizkaian bagara. baita ere Lapurdita Nafarra, baita ere Lapurdita Nafarra. Herri bat dugu osatzen, gure zabarkeriz ez daigun utzi ondatzen gure alferkeriz. Asiz ikastolan esiz ikastolan asiz biziz. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Siberun bagire eta Bizkaian bagara. baita ere Lapurdita Nafarra, baita ere Lapurdita Nafarra. Bagara, bagera, bagire, bagara, bagera, euskara askatzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, bagera, euskara askatzeko oraintxe dugu aukera. Euskara askatzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskara askatzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskara Da gure bizitzeko norma, zure ustez nogote normala. Hemen da ene, pentsamendua, zer da euskaldun bizimodua. Mintzatzea gure artean, bizitzeko lugama maitean, anaitasunaren erotasuna, eguzkiaren pareko ara. Maitea paradisua, bizitzeko mendi itxasoan, gauza bat ez dut ulertzen ama, nola zain bat izan falta dira, zerrendatu dituzten izenak, aratz gure beste anaiak, japatuak nire ondoan, orain itoki beltz eta hotzean. Kantatzen dugu gure preso guztieri, pasaideak kalean tan betizmendi, zaila da ikusten egiazko argi hori, artean, gure nortasunan dago bidea. Haien parean erabilizokik,
Asmadunek egin torturetik eta nahi dutenak hemendik ilunean ez etorkizunik Erroa da torbai gorritik edo ez da sortu argitzerik baina txako goroen iran gainetik ez da fatako sekula gure hitzik Kantatzen dugu gure preso guztieri Pasairea kalean trametiz mendi Zaila ikusten egiazko argi hori Segidezagun bidea libre gaiten zen bizi Sileziai, te bakana bete me gaixan Sileziai, da brega bato reizon Zirigi bat daikar, mikole baita Zer berdega biki meke baka bat gaixan Sileziai, we gon the place now, Ista aukera xirosik ez dugu Borrokan txegitza lortu edo lortu Errienen taupadak erritmoa eman du Denak elgarrekin eman gabe hartu Ista aukera xirosik ez dugu Borrokan txegitza lortu edo lortu Errienen taupadak erritmoa eman du Denak elgarrekin eman gabe hartu Kantatzen dugu gure preso guztieri Pasairea kalean trametiz mendi Zaila ikusten egiazko argi hori Segidezagun bidea libre gaiten zen bizi Você me ama, meu bem. Te amo do mesmo jeito. Eu te mereço e você merece o que tem. Você defeito não tem. E eu do mesmo jeito. Eu te mereço, meu bem. São 4 da manhã. Você chega limpinho, cheirando almista. Que perfume barato. Mas tava trabalhando até essa hora fazendo serão. Claro que acreditei. E por favor entregue aquela calcinha que tua prima Tatinha, que ela esqueceu embaixo do banco do seu caminhão. Você me ama, meu bem. Te amo do mesmo jeito. Eu te mereço e você merece o que tem. Você defeito não tem. E eu do mesmo jeito. Eu te mereço, meu bem. Ainda ontem eu te liguei. Quem atendeu foi uma tal de Joselina. Moça trabalhadeira. Trabalha às altas horas de segunda a segunda-feira. Mas tudo bem. Você defeito não tem. E eu do mesmo jeito. E eu te amo, meu bem. Diz difícil pra mim, mas tive problemas pra chegar em casa. O meu carro quebrou. Fiquei sem gasolina, sem pneu ou algo na bobina. Olha a sorte que eu dei. Isso rolou em frente a uma churrascaria. Num bairro bem estranho. Por isso sempre sentei comigo. Você não sabe o que eu vi. Você dançando, meu bem. Você tava acompanhado da Joselino, talvez. Era essa tua
etorri Eguardiko magazina. Eguardion atzo bertan jende ugari. Netzako raketisten gaia izan zen. Lehengo larumatean lehenengo bat. Astelenetik ostiralera, eguerdiko 12etan eta arratsaleko 7etan egunari begiratu zabala. Nik Donibane Loitzuneko polizia... Niretzako selekzio batian dauna. Sententzia bereziki interesgarria da. Onuri eta tristea... Eguneko protagonistak, ahotsak eta analisia. Naiz irratian zaude entzule, egunak utzitako. Piztu irratia. Naiz irratia. Beti emango du esnea zuri. Izakia beti izan da, bere buruan gainatzeko bezain azkarra. Egiako nire zaiguta, hortzak apurtzeko beldurrez zigara. Aurrean ere asmatzen duzlada. Nahiako dugu loekin, ametxetan aske sentitzen garelako. Nahiako dugu kantuekin, arazoek aurrez aurre begiratu baino. Gezurra hartu eta bortxan ezakegu, denok beregandik zati bat edukitzeko. Gizakia beti izan da, bere buruan gainatzeko bezain azkarra. Nola esan begiko zaitu da, neuk ere ez badut sinetsi nahi. Zuk zure hautatea azkutatzen ere, ez duzu jamakala. Gezurra hartu eta bortxan ezakegu, denok beregandik zati bat edukitzeko. Horrela denok sentituko ginak erezik, baina erdi beltzak beti emango du esnea zuri. Esnea zuri. Ez esan gezurrik agindu ziguten, odeien gainean paradisua zegoela ziotenek. Ez esan gezurrik agindu ziguten, odeien gainean paradisua zegoela ziotenek. Esnea zuri.
Naiz irratia. Euskadi Muriasen desagerketaz hitz egin eta idatzi du Joseba Iturria etxe honetako kirol kazetariak. Oso zaila da, goi mailako talde bat izatea, Euskadi Muriasen lortu du, jara nola, inolako laguntzari gabe, bakarrik Muriasek jarri diruarekin, eta 5 urtez saiatu da Euskal Telek utxizun lekukoa hartzen eta laguntzari gabe azkenean ezin izan du jarraitu eta eman behar izan duen. Ezinbestekoa da instituzioen diru laguntzak izatea, ez? Hemen denok nahi dugu Euskaltel izan zena errepikatzea, ez? Baina Euskaltel izan zena, 1998an instituzioek erabakizutelako dirua sartzea talde horretan, Jo no diozola bizaiakerak egin ditu, ez? Orain Muriasekin eta aurrekoan Nergrupekin, ez? Eta bietan, belelbuga izan da Euskadi Fundazioarekin bat egitea, ez? Azken finean, Euskadi Fundazio, nahiz eta orain kontinental talde bakarra izan, aia 2000 edazki idazka, eta hori, 100.000 euro dira, eta ematen du diru gutxi dela, baina horrekin igual txirindulari horreintzen dezu, ez? Beretzako importante dela da, Euskal txirindularekin osatzea taldea, Euskadi Fundazioak ez du esan publikoki, saiatu da ezer ez esaten Murias ez oztopatzeko, aspalditik dakazinatuta Muriaseko txirindulari batzuk, eta ez du ezer esan, ez zuelako min egin nahi Murias taldeari, importante delako bitali Euskal talde mantentzea. Horein, bakarrik gelditzen da Euskadi Fundazioak, horren urtean profesional kontinentale izango da, aurten Euskadi Muriasek izan duen maila berdina, baina ez du izango ziur bueltanako gonbidapena. Zuzendaria, prestatzaileak, mekanikaria, fisioterapeutak, tren arduraduna, lanpostu asko helduko dira, eta txirrindulari asko geldituko dira talderi gabe. Euskal kirolari hoberak ateratzen ditun kirola, eta aurten ikusi dugu 3 handietan, 3 garaipen lortzen, bakoitzean Euskal txirrindulari bat aurreneko 10etan, oso zaila da lortzea, eta Euskal txirrindulari lortzen dute, eta hori galduko da, oraingoek izan dutena, ez badute etorkizuneko txirrindulariak izan. Astelenetik ostiralera, eguerdiko 12etan, eta arratsaldeko 7etan. Aktualitatea ardaz, zuzenean, Naiz irratian. Piztu irratia. Sen rematar. Teño moitas notas, máis de 1000 libretas, sobran moitas portas, faltan escaleras para poder chegar. Unha vida digna facemos da fame, furia colectiva. Viva, quen exixe o pan, as milenias vivos para loitar. Como injustiza, non hai fusida, sabemos que a saída vive na ofensiva. Sabem com et bull el cor, no tot és amor, però vull farà viure. Fem de les cendres victòries del ventre uns millors. Si ho fem juntes gira el món. Som colze a colze i no passaran. Som els que mai es rendeixen. Som tan germans com 2 pobles que lluiten. Som els que defensen la terra. Vidas e vidas, mozas furtivas, curtidas errantes, queren garantías. Un curro estable, un proxecto, saídas, nin parches, nin claves de falsos mesías. Requiem por esa esperanza perdida, morta na praxe sabendo a teoría. Coas forzas non eres sendo despedidas, a voz e alegría en folga indefinida. Decide a apatía, nomearon os escribas da ledicia flor de pel, da loita en carne viva. Manchamos o papel por todas as heroínas que alimentan a ansiedade para encher a súa barriga. Una dada contra la injustícia, som les que van néixer per vèncer. Som resiliència, cantem a la vida i no hi haurà pau sense guerra. La calma tensa quan hi ha repressió, coratge, fermesa i trinxera. Som perquè altres ho van fer possible, som les que defensen la terra. Despertant-se cada dia entre caixes plenes d'eines reconec cal·ligrafies de cada una d'elles d'aquells murs que no es resisteixen, els hi queda massa bé una A de color negre. Somio gairebé cada nit amb les Starbucks de Barna cremant a crit un McDonald's que explota a llumí. Somio que l'albiol és a dins, fum, foc, molta gestió,
refresca, pancartas, pusa cala, las esclechas, Alfonsas que te agradan, las eternas asambleas. Un saludo a todas las compas torturadas, a las escondidas, a las encarceladas. Desde aquí os decimos, amadas compañeras, que no pararemos hasta veros fuera. Siente como flota parca, arrepiando as epidermes, ensinando as súas marcas, contagiando como a xerme. Deste lado non estamos ben, porque nada é como ten que ser. Perder a batalla e tamén a fe, e soñar outra vez con ver todo a... É moi triste, é che raro, pero sei que o van pagar caro. Xa se ven os ollos cansados, xa se ven os puños pechados. Cosa y no pasarán, no pasarán. Son cosa y no pasarán, no pasarán. Etxekuataria ez zuten sairik plastikozkoak dira. Nora aderazi, zein atautatu zein arinduko duen alozina. Lokaztuak ditut oinak, askilak indut zein zezu niretzat ibilbide xamurrena. Lore zapaindu didazu, etxekuataria ez zuten sairik plastikozkoak dira. Nera beginen adorez, urrun egian zerazin begira. Zortzi bihurtzen garenean, zortzi desobedientzia. Aske sentitzen naiz, aske gunean, aske bizitzen desobedientzia. Txantairik nahi, errepresiorik nahi. Prez, badakigu este buruko bidea zein dan. Ta begiratzen ez dutenak, bereko kongoan izan. Kalteak etxera, noitzait etortzen badira. Lore zapaindu didazu, etxeko ataria. Ez zuten usairik, plastikozkoak dira. Nera beginen adorez, urrun egian zerazin begira. Sentipenen bidea, nortasun eskubideo bila. Zortzi bihurtzen garenean, zortzi desobedientzia. Aske sentitzen naiz, aske gunean, aske bizitzen desobedientzia. Desobedientzian. Etxeko ataria ez dute usairik, plastikozkoak dira. Ez dudazu betikoz gaurko gauean, ez esnatu irauten dugun artean. Ez dudazu betikoz gaurko gauean, beste gau bat alboan hauzu maitea. Desobedientzia.
Erabaki nuen tinkota fermuki, ez zizaidala gertatuko. Maitasun saretan ez nintzela berriz, uste gabean eroriko. Bibegi izpitzu, irriparrezki bat, izan dira nere galtzaile. Geroztik hor nabil, arantzetan dantzan, ezinezko amets sortzaile. Urrezko txampon bat eman gogo nuke, sorgin bat bilakabaneri. Ezina egikor aldatzeko aina, gezurra bihurtzeko egi. Zer den ona edo zerrote den txarra, jakin beharko nukelarik. Sumendi gainean erretzen ari naiz, baldago irten biderik. Zu hor zaude, dantzan jauzitan, zer debru gara, pasatzen zait gogoaren baitan. Geroak zer dakar ez dut pentsatu nahi, uneak nahi ditut bizi. Lau egun dirata bi omen lainotsu, galtzera ez ditut nahi utzi. Hitzaren jokoan itxura emanez, gorde nahiko nukerena. Biluzia nauzu izan zarelako, egoera unen sormena. Erabaki nuen tinkota fermuki, ez zizaidala gertatuko. Maitasun saretan ez nintzela berriz, uste gabean eroriko. Bibegi izpitzu, irriparrezki bat, izan dira nere galtzaile. Geroztik hor nabil, arantzetan dantzan, ezinezko amets sortzaile. Zu hor zaude, dantzan jauzitan, zer debru bada, pasatzen zait gogoaren baitan. Zu hor zaude, train with an armful of boxcars on the wings of a magpipe across a hooligan night. Busted up a chaperone way out by the Kokomo. Cooked up a mess of mulligans and got into a fight.
whistling past the graveyard, stepping on a crack. I'm a mean mother hubba, Papa One-Eyed Jack. You probably seen me sleeping out by the railroad tracks. Ask the Prince of Darkness about the smoke from the stack. Sometimes I kill a jackal and suck out all the blood. Steal myself a station wagon, driving it to the mud. Whistling past the graveyard, stepping on a crack. I'm a mean mother hubba, Papa One-Eyed Jack. I know you seen my headlight and the honking of my horn. I'm calling out my bloodhound, chase the devil out the corn. Last night I cracked the Mississippi, and now it's dry as a bone. I was born in a taxi cab, I ain't never going home. Whistling past the graveyard, stepping on a crack. I'm a mean mother hubba, Papa One-Eyed Jack. My eyes have seen the glory of the draining of the ditch. I'm coming to Baton Rouge to find myself a witch. I'm gonna switch me a couple of them every time it rains. You gotta see a locomotive, probably think it's a train. Whistling past the graveyard, stepping on a crack. I'm a mean mother hubba, Papa One-Eyed Jack. Sunshine is just a twinkle in my eye. I got a ring around my finger called the 4th of July. When I get lonesome, a tear falls from my cheek. There's gonna be an ocean in the middle of the week. Whistling past the graveyard, stepping on a crack. Mean mother hubba, Papa One-Eyed Jack. I come in on the night train with an arm full of boxcars. On the wings of a magpie across a hooligan night. I'm gonna tear off a rainbow and wear it for a tie. I never told the truth, so how in the hell could I tell a lie? Whistling past the graveyard, stepping on a crack. I'm a mean mother hubba, Papa One-Eyed Jack. Ascuas. El pirómano de mi interior no deja sofocarla. Itzaletan murgilduta ez da aurrera ekiteri. Arkirik gabeko bideak ez dut orkizunik. O así es que yo digo, hay que ser más ofensivo y dejar a un lado el ser siempre tan pasivo. Dejemos fluir a todos nuestros sentidos, reunidos en una explosión de fuego enfurecido, fuego vivo que abre mis entrañas. Conmigo se estremece con la fuerza de cada latido y llena de colorido este infierno oscurecido por aquellos que quieren vernos siempre abatidos. Ese chi, huetorkizun osoa dugula aurretik. Ese sal, menperatuak izan garela. Ese chi, huetorkizun osoa dugula aurretik. Erdu eskutik eta gogorbultza, mundua gurea dugula eta.
itzaltzen duzua, errautzen garaian nagusi daizua, garesti denbora, garesti lekua, askatzeko abesti bat gure oiua, eskuak buruak bihotzak hemena, maitasuna lana izan eta izan nahi dunak ez du eskatzen baimena, piromano, amore ematen azkena. Ez etxi, etorkizun osoa dugula aurretik, ez esan, menperatuak izan garela. Ez etxi, etorkizun osoa dugula aurretik, heldu eskutik eta gogorgultza, mundua gurea dugula eta. Osoa dugula aurretik, heldu eskutik eta gogor bultza, mundua gurea dugula ta. Heldu eskutik eta gogor bultza, mundua gurea dugula ta. You know sometimes I'm so far away from you, darling. You to do while I'm gone. You ought to take my love with you everywhere you go. You ought to take my love, baby, everywhere you go, darling. Take my love, baby. When I'm gone, so far away, in your heart, I wanna stay. So baby, keep your mind on me, and we'll have a love endlessly. Oh, I know temptation can surround, but you know I'll always be around. You just gotta take my love with you everywhere you go. Come on, baby, take my love with you everywhere you go. Just look behind you, darling. Take my love with you everywhere you go. Oh, baby, just take my love, darling, everywhere you go. In the street, in a crowd, when you're home, all alone, you gotta take my love with you everywhere you go. I know there are many other guys that got their eyes on you. Oh, but you know, baby, that their intentions are untrue. Oh, but if it's me that you desire, oh, we can make it, darling, through the fire. You know you just gotta take my love with you everywhere you go. Oh, you wanna take my love, baby, everywhere you go. Come on, baby, take my love with you everywhere you go. You know you need to, darling, take my love, baby, everywhere you go. In the street, in a crowd,
notas. Algunos hogares son nata montada, un mofato sobre un rescoldo, huevas de diamante que acaban quebrando. Sobre una almohada, momentos en tu invierno para arroparse y meditar. En tu trono de hielo despachas audiencias. Nadie te espera, habrá días de lluvia, arpegiando en una pena. Habrá rastros a tu espalda, modulando con tu sombra. 4 notas te despiertan, ponte en pie, raya son tu persiana. Respira el aire, fuera tu máscara. 4 notas te despiertan, ponte en pie, qué música te llama. Marchita el óxido, flor de tu lágrima. Como dice el refrán, mi hogar está en mis zapatos. Todo está eternamente en tránsito. No hay radar que al final lo señale. Siempre a la muerte, esferas sin agujas para grabar el tiempo. Como un fósil varado en tu sueño calizo. Vives la espera, los días de lluvia, arpegiando en una pena. Habrá rastros a tu espalda, modulando con tu sombra. 4 notas te despiertan, ponte en pie, rayas son tu persiana. Respira el aire, fuera tu máscara. 4 notas te despiertan, ponte en pie, qué música te llama. Marchita el óxido, flor de tu lágrima. Algunos hogares una montada, un mofato sobre un rescoldo, cuevas de diamante que acaban quebrando. Sobre una almohada, momentos en tu invierno para arroparse y meditar. En tu trono de hielo despachas audiencias. Nadie te espera, rodillas de lluvia, arpegiando en una pena. Abrazos a tu espalda, modulando con tu sombra. 4 notas te despiertan, ponte en pie, rayas son tu persiana. Respira el aire, fuera tu máscara. 4 notas te despiertan, ponte en pie, qué música te llama. Marchita el óxido, flor de tu lágrima. 4 notas solo, 4 notas, solo 4 notas, 4 notas, 4 notas, 4 notas, solo, solo, solo 4 notas, solo 4 notas, 4 notas. Pretty women in Britain are so funny. All they want is to find out if you got money. Then they leave their husband and come home to you. And when they get what they want, they call you a vagabond. The first thing they want is a fur coat. And when they get that, my friend, they call you a billy goat. Better beware, or you'll get your share. Don't let them call you, don't let them call you a vagabond.
better beware, or you'll get your share. Don't let them call you, don't let them call you a vagaboo. Don't let them call you, don't let them call you a vagaboo. Don't let them call you, don't let them. Eio, piramidearen behekaldean gaude. Bino bultzaka, goian daudenak, botako ditu. Gu ez gaude, haien lehen munduan. Bigarren mundu batean bizi garelakoan, lehenengo mundu batetik kontrolaturikan. Pentsa daiteke hartzen gaituztela zaramatzat, baina bizitzak leku berera garamatza. Fama eta diru banatzen gaituzten osagaiak, miseria hutsa sortuz behin baino gehiagotan. Ematen duen baino beto egon leik hemen, saia gaitezen, alinta gauza gehien hobetzen. Eguzki atera da, arnasten da kaneko girua, bizipen asko balio handia dutenak ez Arte garaikideko 8 sortzaile handik artelan bana eman dute gararen kontrako espolioari aurre egiteko. 8 serigrafien edizio mugatuak. 2, 3 eta 5 aletako sortetan salgai. Euskal jatorrizko artea eskuratzeko aukera paregabea ekimen solidarioaren bidez. Espolioaren aurrean artea gara. Naiz irratia.
carry colorful body or a pose. She be happy villager because I get swag when Lagos woman look it. You so say I be illustrate because I get wacky attitude for inside my blue. I no go like I try to adjust to your Oibo Lagos style, but I failed. Gela ilun batean bizi zara bio, sineskeria ze elikatuz. Gela ilun batean bizi zara bio, sineskeria ze elikatuz. Berezia zarela uste duzu, uste duzu, uste duzu. Zeureko iasmoa jorratuz, ilezkortasuna ametxetan. Zeureko iasmoa jorratuz, ilezkortasuna ametxetan. Zalantzaren itzalak ikaratzen zaitu, ikaratzen zaitu, ikaratzen. Bihotz guztia zara zugan, baina
nazu zure taupadetan, baina oraindik ez duzu ikusi balio bilketan lausoturik baitzaude, baina oraindik ez duzu ikusi balio bilketan lausoturik baitzaude. Heriotz bio. Tiene WhatsApp, que yo me meto en la cama y así los nervios se me pasan. Que no es así, que no es así, que no es así, que no es así, que no es así. Que me dieron gato por liebre, y es que perder dos talegos me duele. Que yo pensando en el chocolate de rechupete, que no es así, que no es así. La cosa tiene WhatsApp, que yo me meto en la cama y así los nervios me sepan. Y es que no es así, que no es así, que no es así, que no es así, que no es así. Y es que me dieron gato por liebre y a mí perder los talegos me duele. Y yo pensando en un chocolate de rechupete, y es que no es así. Ay tiri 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 down, ay tiri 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 down, ay tiri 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 down, ay tiri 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 down. Que no es así, que no es así, que no es así, que no es así. Ay tiri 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 down,
ay tiri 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 down, ay tiri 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 down, lay lay, ay tiri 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 down. Ay tiri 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 down, lay lay, ay tiri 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 down, lay, ay tiri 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 down, lay lay, tiri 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 Yo down. le cuento esta canción, aprenda una lección de risa. Todo lo que nos pasa, todo. Hágase usted un porrito, no sea que usted se ponga malito. Oye, hágase usted un porrito, no sé que la cabeza se le caiga por el piso. No hay hachís, que no hay hachís. No hay hachís, que no hay hachís. No hay hachís, que no hay hachís. Naiz irratia. Itxasuko gurasoa beraz, belpozueta. Tristura hundiarekin, eta zerre, eta oraindik ezin irentzi jaso duguna. Zigorrak erraldoiak eta ikusten dugu, hasieran nola hitz egiten zen terrorismoaren gaiarekin eta terrorismo momentu batean kendu zuten, baina azken finean zigorrak izan da terrorismo bezalakoak. Altxasuko akaske plataformako aritz leoz. Triste eta amorrut betetak, egia esan. Sekulako injustizia izaten jarraitzen du eta zerantzak, zeuden. 3 urte luze hauetan beti pentsatu izan dugu noizbait norbait azalduko zela zentzua jartzeko eta justizia parametroetatik gure kasua hartzeko. Ez dela etorri eta etorri dena izan da berriro minan eta injustizian sakontzeko eta sartzeko berriro mendekua, mina, sufrimendua. Eta Altsasu guztia kokoteraino dago, nazkatuta dago, bere herria eta bere bizilagunak egoera hauetan ikustea. Aiton amonak ezin dute ez barneratu, ezin etzi, nola hori, beraiek 85 urtekin, hainbeste urtekin eta esaten dute, beraiek hain urte bat, suposatzen du horren beste urte batek eta ikusita 3 urte daramatzatela eta oraindik ere arrazoi potente bat dugu mai gainean, berriz martxan jartzeko eta orain arte eramandako dinamika guztiei jarraipena emateko, ez? Behar zaituztegu jarraitzeko salatzen kaletan eta edozein lekutan zen olako justizia betetzen ari den eta behar zaituztegu azken finean beste etorkizun berri bat osatzeko, eraikitzeko, baina justiziaren parametrotatik eta hau etxean gelditzen ez da lortzen. Naiz irratia.
debajo de esas dos cejas, debajo de esas dos cejas, qué bonitos ojos tiene. Ellos me quieren mirar, pero si tú no los dejas, pero si tú no los dejas, ni siquiera parpadear. Malagueña, salerosa, besar tus labios quisiera, besar tus labios quisiera, malagueña salerosa, y decirte, niña hermosa. Yo te concedo razón si por pobre me desprecias. Yo no te ofrezco riquezas, te ofrezco mi corazón, te ofrezco mi corazón a cambio de mi pobreza. Malagueña, salerosa, besar tus labios quisiera, besar tus labios quisiera, malagueña salerosa, y decirte, niña hermosa.
Africa. C'est du blague et tu es. La politique Amérique, Africa, ouais, ouais, c'est du blague et tu es. Fin bada, eta 30 zentimetrora, badaude distantzia ezberdinetako zuloak. Bai. Baina hori normalean... Kasu honetan denbora gehiago behar dute, egiteko, berez. Hala ere, nahikoa, hilabetetan. Grabaketa eguna, irailaren 19 dugu, eta Marrobiak oraindik. Bai, hau da mota bat ematen duena... Jasoko ditugu batzuk, David? Ni bitartean jango dut, jaso dugu. Bai, problemari gabe. Adibidez, begira, hauek hemen baditugu batzuk. Hau da. Zaritza eta abeltzantzaren inguruan, ia egin daiteken, ez dakit guztia edo pixka bat, enpresa publikoa den pixka bat ikuspegi horretatik. Produkzioa efizienteagoak eginez, bai bertako arrazak eta variedadea mantenduz, bai bertako kalitatezko produktuak bultzatuz hemen eta kanpoan, bai ureztatze prozesuak kudeatuz, eta batuan, Nafarroko gobernuak Intiari ematen dio pixka bat zer egin ardura. Oso urte ona izan da, loraldia zegoen garaian eguraldi ona egin zuen, erleak bere funtzioa bete zuten, eta pinporta alde pila bat sortu dira. Eta horri esker datorren urtean, hazkuntza politago bat izango du. Igual berandu hain naiz. Hau berez, ekaian bukararako egina beharko luke, regenerazio aktibo bat lortzen. Gabon guztioi eta ongi etorri, gurean gaur gakoak saiora. Kataluniara begira ekingo diogu gaurko saioari ere. Protestek ez dute etenik eta askatasunaren aldeko martxak Bartzelonatik geroz eta gertuago daude. Bihar iritsiko dira bertara. Bitartean, bart gauean ere istiluak izan ziren, hainbat hiri eta herritan eta errepresioa ere aurreko egunetakoa bezalakoa izan zen. Atzo hasitako egungo grebari jarraipena ematen ari diote ikasleek. Goizean, piket informatiboak antolatu dituzte eta herritarrentzat ere okupatu klaseak bertan bera uzteko asmotan. Orain goizean hemendik Unibertsitate plazatik aterako da manifestazioa. Gelak ustu eta kaleak bete ditu ikasle grebaren bigarren egunak. Milaka pertsonek hartu dute parte, megafonoak eta pankartak eskuetan. Aldarrikapen eta jai giroa nagusi izan da goizean zehar, zuzeneko musikarekin lagunduta. Preso politikoen absoluzioa eskatu dute eta Espainiako prentsaren manipulazioaren aurka egin dute manifestariek. Liskarri gabe aurrera jarraitu du martxak eta Sainaume plazan amaiera eman diote aho betez errepresioaren aurka. Bestalde Torra Generalitateko presidenteak egin zuen agerraldia atzo gaueko istiluei erantzuteko. Indarkeriazko ekintzak etetera deitu du horrela. Protestak beti baketsua eta zibikoa behar du. Zenbat eta handiagoa hobeto, baina beti baketsua. Pacífica y cívica. Baina arratsaldean milaka pertsona batzen ari dira hemen Graziako pasealekuan CDR-ek dituta. Oraingoan txandalarekin eta pilotekin etortzera deitu dute kirolaren jai desobedientea bultzatzeko biharko ostiraleko greba orokorraren bezperan. Euskal Herrian, gure eskuk larun batean, Kataluniarekiko elkartasunez deitutako manifestazioarekin bat egin dute, hainbat alderdi, sindikatu eta gizarte zibileko beste hainbat eragileek.
Bai oian alaxe da, egia esan Euskal Herriko ordezkaritza zabal bat atxikitu da gure eskuren manifestura. Alderdi politikoei dagokienez, EH Bildu, EAJ eta Aldugu. Sindikatuen aldetik, ELA, LAB, Esteila, CSK, Hiru eta Etxaide. Demokrazia Bai plataforma eta erabakizaleak abokatuen elkarteak ere bat egina izan dute manifestuarekin, baita kultura eta kazetaritza arloko hainbat pertsona ezagunek ere. Askatasuna konponbidea politikoaren alde izena duen manifestu bateratu bat aurkeztu dute gure esku dinamikak hainbat alderdi politiko, sindikatu eta eragileekin batera. Bertan, Kataluniako presoen askatasuna eskatu dute, eta gure eskuk larun baterako Donostian erreferenduma ez da delitua lelopean antolatu duen manifestazioari babes agertu diote. Kataluniako buruzagi independentisten aurkako epaiak ondorio larriak dakartzala salatu dute. Prozesu judiziala ez dela batere justua izan azaldu dute, eta funtsik gabeko akusazioetan oinarrituta dagoela sententzia. Bidegabekeria honen aurrean preso guztien askatasuna aldarrikatu dute, eta epaiaren ondorio larriak zuzenean pairatu dituztenei eta haien senidei elkartasuna adierazi diete. Arlo sozial eta kulturaleko hainbat pertsonek ere bat egin dute manifestuarekin, eta gure eskuk larun baterako Donostian deitu duen manifestazioan parte hartzeko deia luzatu dute. Injustizien aurrean, herritarren mobilizazioan sinesten dutelako. Gaur kursalan agerraldi publiko zabal bat egin dugu, manifestatu bateratu bat sinatu dugu bai eragile politiko, sindikal eta eragile sozial eta Euskal Herriko pertsona erreferente batzuek bateratuta. Alde batetik Auzitegi Gorenaren epaiarekiko desadostasuna salatuz, agertuz. Salatuz ere oinarrizko eskubide eta askatasunekiko ondorio larriak ekartzen dituela, preso politikoen askatasuna eskatuz ere, eta aldi berean guretzako auzi politikoek, konponbide politiko eta demokratikoak eskatzen dituela adiraziz, eta gu erabat konbentzituta gaude gure gizartearen gehiengo sozialak partekatzen dituen balioak direla balio demokratikoak, eta zentzu hortan momentuko egoeraren larritasuna ere adirazi nahi izan dugu, eta oinarrizko eskubide eta askatasun guztien urrapenen aurrean eta injustizia hauen aurrean herritarrok zilegitasunez mobilizatzeko eskubidea dugula eta beharra ere badagoela, ez? Eta zentzu hortan Euskal Herrian beharrezkoa ikusi dugu eta ikusten dugu erantzun zabal bat eta irmo bat artikulatzea, eta horregatikan aldi berean manifestuan ere dei egiten dugu larun bat hontan 19an Donostin gure erreferenduma delitua ez dela lelopean, gure oinarrizko eskubide eta askatasunen alde mobilizatzera dei egiten dugu. Kasu honetan bai EAJ, EH Bildu eta Aldugu bat egitu dute alderdi politikoen aldetikan, eta sindikalgintzan bai, atzo izan zen sindikalgintzako deialdia ere, eta bertan izandako guztiak gure manifestuarekin bat egin dute, eta mobilizazio deialdiarekin ere, eta horretaz aparte Euskal Herri mailako pertsona erreferente eta gai anitzetan, bai kulturgintzan, bai kazetaritzan, kiroletan eta diharduten pertsona askok bat egin dute ere manifestu honekin. Gu hilabeteak damazkigu salatzen bere prozesu judiziala bera, Auzitegi Goreneko prozesu judizial bera, oinarrizko eskubide eta askatasunak urratzen zituela, arbitrariotasunez beteta izan dela, eta epaiak berak konfirmatu egiten du larrialdi demokratiko sakon batean bizi gehala, oso larria dana, eta zentzu hortan beti prest azaldu gea eta prest izango gea eta determinazio hori dakagu gure oinarrizko eskubide eta askatasunen aldeko borroka egingo degula, eta zentzu hortan ere epaiak berak ere erreferendumaren egikaritza bera kriminalizatzen du,
eta bueno, gure eskuren oinarrizko ideietako bat edo aldarrikapenetako bat da gure etorkizunaz modu demokratiko eta libre batean erabaki nahi dugula, eta horretarako erreferenduma tresna demokratiko oinarrizkoena da eta beharrezkoena, eta guk Euskal Herrian legeztatuta ikusi nahi dugu, bermatuta izan nahi dugu, tresna hori erabili nahi dugu gure etorkizuna eta gure orainaz ere arduratzen gaituzten gai guztien inguruan erabakitzeko, ez? Eta zentzu hortan beharrezkoa da, momentuko egoerak beharrezkoa da mobilizatzea, ez? Eta herritar guztiak aktibatzea, baina beharrezkoa da ere gure borondatea azaltzeaz gain eta aldarrikatzeaz gain gure erabakitzeko bide propioa eraikitzea. Ez da hori izan, gaur Euskal Herrian Kataluniarekiko elkartasunaz egin den ekitaldi edo ekimen bakarra Ernaik egindako deialdiarekin bat egin eta kaleetara irten dira milaka gazte Kataluniako sententziaz gain Altsasuko gazteen sententziaren kontra ere mobilizatzeko. Ertzaintzarekin tentsio uneak izan dira Bilbo eta Gasteizen Arabako hiriburuan, batez ere bertan trenbidea moztu egin dute gazteek eta ertzaintzak horietako 19 atxilotu egin ditu. Ernai Gazte Antolakundeak mobilizazioak egin ditu Euskal Herriko hegoaldeko hiriburuetan. Bertan helarazi duten mezua argia izan da. Ez dute absoluzioa ez den beste epairik onartzen, ez Altsasuko kasuan, ez da buruzagi independentisten kasuan Kataluniari dagokionean. Gure dugu salatu, azkenengo egunetan egon diesan epai ezberdinak Espainiar justiziatik, batetik Altsasuko gazteen kontrako epaia eta beste batetik prozesari lotutako epaia. Mobilizazioaren bukaeran irakurritako adierazpenean azaldu dutenez, Espainia ez da demokrazia bat eta are gutxiago justizia oinarrian daukan estatu bat. Horren adibide gisa, Altsasuko kasuak estolden boterea eta lobby ultranazionalistek prozedura judizialetan daukaten erabakimena erakusten dutela adierazi dute. Gainera, Altsasuko gazteen absoluzioa ez dakarren epairik onartzen ez dutela azpimarratu dute. Bestalde, herrialde katalanei begira, errepresioa, atxiloketak, espetxeratzeak eta epaiak injustiziatzat jo dituzte. Eta ezer aldatzeko prest ez dagoen erregimenaren aurrean, gelditzen den bakarra independentzia dela nabarmendu dute Ernaiko kideek. Biak epai politikoak eta biak estatu epaiak. Egiten diogu Euskal Gazteriari kaleak hartzera eta baita zapatuan gure esku dago deitutako mobilizazioan parte hartzera Donostian eta hurrengo larun batean, 26an, Iruñan Altsasuko gazteen aldeko mobilizazioan parte hartzera ere bai. Gasteizen atxilotuta eraman dituzte hainbat gazte, Ernairen arabera 17 dira atxilotuak. Bilbon ostera, ertzaintzak manifestarien aurka egin du Espainiako delegazioaren aurrean. Errepidetik kentzeko esan diete, baina espaloian ere kolpeak hartu dituzte manifestariek. Gaurkoan hasi da Marabillaseko gaztetxeko gazteen aurkako epaiketa. Gogoratu behar dugu, lehendabiziko bista bertan bera gelditu zela akusazioak zigor handiagoak eskatzen zituelako eta gaurkoan beraz ospatuko da lehendabizikoa. Kanpoaldean 100 gazte batu dira animoak eta elkartasuna adierazteko. 22 gaztek deklaratu dute Marabillas gaztetxeak egoitza zuen Rozalejo jauregia okupatzeagatik. Usurpazio delitu arina egotzi die Nafarroako gobernuak eta ondarea kudeatzen duen zerbitzu buruak, bertan burututako ekintzen egitura akatsak eragiteko arriskua sortu zutela ziurtatu du. 100 lagun inguru batu dira justizia auzitegiaren aurrean, Marabillas gaztetxea okupatu izanagatik epaituak izan diren 22 gazteei elkartasuna adierazteko. Kantu eta Marabillas aurrera oihu artean lagundu dituzte akusatuak epaitegira sartzear zirenean. Nafarroako gobernuko perituak ekin dio deklarazioari eta defentsak galdetuta Rozalejo jauregiari inongo erabilerarik eman ez zaiola aitortu du. Foruzain batek ere deklaratu du akusazioaren partetik eta akusatuetako bat identifikatu egin badu ere, eraikinean sartzen inoiz ikusi ez zuela ziurtatu du poliziak. Identifikazioei helduta, beste agente batek
gazte bat hedabideetan agertu izanagatik identifikatu zutela aitortu du. Gogoratu beharra dago maiatzean egitekoa zela epaiketa, baina atzeratu egin zuten Nafarroako gobernuak azken unean beste txosten bat aurkeztu zuelako. Isun ekonomikoa jasotzeko arriskuan daude 22 akusatuak. Gobernuak 70.000 eurotik gorako isuna eskatu du akusatuentzat. Horietatik 36.000 euro erantzukizun zibilari dagozkionak lirateke eta gainontzeko diru kopurua Rosalejoren jauregian sortutako kalte materialengatik. Arkitektuen deklarazioaren ostean, defentsak egotzitako kalteen balioa Nafarroako gobernuak eskatutakoa baino askoz murritzagoa dela defendatu du. Marabila auziarekin lotuta, azkenean fiskaltzak akusatutako 3 gazteri usurpazio delitu arin bana egotzi diete eta 670 euroko isun bana eskatzen du bakoitzarentzat, esan bezala, fiskaltzak horrez gain zigortutakoek 37.000 euro inguruko kalte ordaina eman beharko liokete Rosalejo jauregiaren jabe den Nafarroako gobernuari. Eta gaiz aldatuta Nafarroan jarraitu zori bai, kontseiluak larun baterako deitutako manifestazioarekin bat egin dute, gaurkoan hainbat sindikatuk, ez dala, Josu Ganuza. Bai, oian, lehenik eta behin gogoratu beharra dago, heldu den larun baterako manifestazioa deitu duela kontseiluak, eguerdiko 12etan Nafarroako gobernuaren atarian, eta horrekin bat egin zuela aurreko astean Euskalgintza osoak, Nafarroako esparruko Euskalgintza osoak. Gaurkoan deialdiarekin bat egin dute euskal sindikatuek eta hauek salatu egin dute beharrezkoa dela beste marko bat beharrezkoa dela eskatu dute eta euskararen legea aldatzea aldarrikatu dute. ELA, LAB, Steilas, ESK, IRU, N eta CGT sindikatuek kontseiluak larun baterako deitutako elkarretaratzean parte hartzera deitu dute. Euskararen dekretuaren aurkako azken sententzia hizkuntzaren aurkako erasoa dela salatu dute. Epaia gaitzetxita euskaliztunen eskubideak defendatzera deitu dute gaurkoan. Sindikatuok Nafarroako Auzitegi Nagusiaren epaia gaitzesten dugu. Epai horrek Nafar herritarren eta langileen eskubideak 11. aldiz urratu ditu. Ezin onartuzkoa da administrazio publikoan hizkuntza eskubideak behin eta berriz urratzea. Euskarak bertako hizkuntza minorizatua denez, babes legalak behar ditu. Nafarroako gobernuari epaiari helegitea jartzea eskatu diote eta indarrean dagoen legediaren arabera aurrera pausoak ematea. Berriz ere, deusestatuak izan ez daitezen eta emandako urratsak gibelera egin ez dezaten. Euskararen lege berri baten beharra aldarrikatu dute. Indarrean dagoen 1986ko araua aldatuko duena. Epai horrek agerian utzi du euskararen lege berri baten beharra. Foru lege maila duen testu berri batek bakarrik zonifikazioa ezabatu dezake eta euskaldunen eskubideak bermatu. Bertzela, gaitzetsi dugun epaiaren kasuan bezala, epaitegiek ikuspuntu arras diskriminatzailei utziko diete. Erregimeneko alderdien eta UGT, AFAPNA, Sindikato Mediko eta Satxe elkarteen jarrera salatu dute, erakunde horiek euskara B mailako hizkuntzatzat hartzen dutelako eta esparro publikotik at utzi nahi dutelako. Adostuz elkartea osatzen duten 2005 irakasle jubilatuk baino gehiagok, EAJ-ari eta PSOE-ri leporatzen diete 2012tik itxaroten dabiltzan kalte ordainak jaso ez izana. Adostuz elkarteko kideek bere garaian aurre erretiroa onartu zuten gazteagoei lekua uzteko eta trukean kalte ordaina agindu zieten gobernutik 2012an. Krisi ekonomikoa medio, etenda egon den hitzarmenaren inguruko lege proposamenaren tramitazioa nahita ez luzatzeko exigitu du Adostuz elkarteak. Lege proposamena oposizioarekin landu genuen, aurkeztu zen, baina eta legebiltzarrak tramitera onartu zuen. Lege proposamena eztabaidatu behar da batzorde batean eta gobernantza publikoko batzordera pasatu zen. Zer gertatzen da?
batzorde hori ez dela bildu. Luisa Calvok adostu elkarteko presidenteak irakasle jubilatuen kolektibo honekin injustizia bat egiten ari dela eta ganberaren gehiengoa arbuiatzen dabiltzala adierazi du. Alderdiei eskatu diegu mesedez, eskaz esatela bilera bat batzordea biltzedin eta horrela egin zuten. Oposizioko 3 alderdiek ezarrita dago, 2 alderdik hori eskatzen badute, 7 egunen epean, batzordea bildu behar da eskatutako gai ordenarekin. Irailaren hasieran eskatu zen bilera hori eta ez da bete. Gutxienez, kaltedunak diren 2500 irakasle jubilatuek mobilizazioak berrartuko dituzte eta hauteskunde kanpainian beren presentzia bermatuko dutela iragarri dute. Igandean abiatuko da Aita Mari itsasontzia Siziliarantz. Bertan depositua bete eta Greziako Lesbos uhartera abiatuko dira. Larrialdietako 7 tona material prest dituzte erreskate ontzian. Neguko arropak, manta, kanpin dendak eta higiene produktuak besteak beste. Aita Marik asteak zeramatzan Madrilgo derrigorrezko baimenaren zain. Hasieratik ugariak izan dira gobernu espainolak ontziari jarritako trabak, hala salatu izan dute itsasontziko langileek, eta horrek Grezian dauden errefuxiatuei laguntza humanitarioa eramatea eragotzi die. Itsasontzia errefuxiatuei laguntzera soilik mugatuko da, erreskateak egiteko baimenik ez baitiete eman oraingoan ere. Bi dutxa montatu zian eta 2 komun montatu zian. Psikologikoki ekartzen dutenaz gain, fisikoki asko desertua pasatzen dute, askotan bortxatuak, ikaragarrizko goera pasatzen txuste, pixeken dia gainean, gatza, denodak iguztetan itxasoko ura eta nola iken digun guri, ez? Askotan esentitzezu legortasun guzti hori eta eguzkia eta gatza eta gasoila eta bazkenean egoera fisikoa ere nahiko makala izaten da, ez? Eta dutxa hauek gutxi bada ere behintzat busti dutxatu eta pixka pertsonago sentitze hori oso garrantzizkoa dela pentsatzen dugu, ez? Eta oso punto garrantzizko bezala ikusi genuen, hau egiteko garaian eta proiektatzeko garaian. Dago ikerketa egina eta estudioa eta teknikari planotadan guztia daude prest 120 pertsona sartzeko hemen barruan. Orduan, argi dago, ezin dela itsasoan egon, ez dakizen bat egun 120 pertsonekin, baina ere bai dago argi badaukala gaitasuna 120 pertsona eramateko. Hemen daukagu erizaintza. Moldatu da, hemen joaten dira medikoa eta erizaina, edo 2 erizaina, segun eta misio bakoitzean, kamilekin, argi dago hemen askoz gehiago ezin dela ebakuntza bat ezingo litzake egin. Baina bai hasierako asistentzia horretarako prestatuta dagoela, material dexente dauka eta nahiko konpletoa dago. Ondaketa ikaragarria izan da bai. Horrekin oso konten gaude, pena ez digutela uzten erabiltzen. Ni hemen lurreko lanak egin ditut, baina joaten dana kanpora edo joaten dana bialea laguntza asistentzia sanitarioa ematea, jende guzti hori bere denbora libretik egiten. Eta jende asko da gainera, urtean barna jende asko pasatzen da. Ekipo bakoitza baldin bada adibidez 6-7 pertsonatakoa eta 15 aldian behin aldatzen baldin bada, imaginatu hilabetean barnatzen jende. Eta gainera oso konten gaude jekizekan ikusten dugu jende asko dagoela, jende asko kontra dago, baina beste jende asko oso bolondrez egokia da eta Euskal Herriko erantzuna izaten ari da ikaragarria. Bai ekonomikoki, bai lan mailan eta horrek oso ondo sentitu arazi gaitu. Xabier Amuriza bertsolariak irabazi du Eusko Ikaskuntzaren 2019ko Manuel Lekuona saria. Epaimahaiak Amuriza bertsolaritza modernoaren erreferente argia dela nabarmendu du. Horrez gain, arlo desberdinetan aurrendaria izan dela argitu dute. Saria hau irabazten duen lehenengo bertsolaria izan da Xabier Amuriza. Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekuona saria sortu zuen Euskal Komunitate Globalarentzat ekarpen garrantzitsua
izan zitekeen lana egin duten pertsonei aitorpena egiteko. Zornotzarraren kasuan bertso eskolak bultzatu eta metodologian eragin nabarmena izan duela adierazi dute. Bere lana Euskal Herriko bazter guztietara hedatuz. Izen handiko sarioa lortzen duen lehen bertsolaria da Xabier Amuriza. Merezimendu osoz egin du. Izan ere, bertsolaritza modernoaren erreferente absolutua da. Bertsolaritzaren artean garai aldaketa markatu duena. Horrez gain, euskal kulturari egindako ekarpena ikaragarria izan dela esan dute. Arlo askotan aurrendaria izanez. Amurizak utzi duen aztarna modu agerian nabarmentzen da ez soilik bertsolaritzan. Literaturan, ikaskuntzan eta musikan eduki duen lan ibilbidea ere goraipatu dute. Xabier Amurizak ibilbide luze eta opara du poeta, novelagile, saiakeragile, artikulugile eta itzultzaile gisa. Musikari alderdia eta frankismo garaitik duen konpromisio politikoa ahaztu gabe. Behar bada aurkituko dituzue seguruenik asko posten direnak. Baina behar bada ez duzue aurkituko ni beste postu denik. Nazioartera begira jarrita Rojava izan da azken astebete pasatxoan gaurkotasun iturri nagusietako bat. Gaurkoan egunerokotasunaren zurrunbilotik pixkat alden du eta azken urteotan bertan martxan jarri duten sistemari buruz, konfederalismo demokratikoari buruz hitz egin dugu Maili Gallastegi Askapenako kidearekin. Nolabait labur bilduz edo hiru zutabe nagusi izango lituzke. Batetik genero berdintasuna edo emakumeen askapena, bestetik demokrazia erreala edo erradikala ditzen diotena, eta bestetik garapen ekologikoa. Hiru zutabe nagusi horiek bai PKKek bere garaian pixka bat ikuspegi marxista-leninista zurrunago batetik igarotzen direla estatu kurdu bat aldarrikatzetik beste sistema autonomo konfederatu baten aldeko apustua egiten dutela Rojavarako. Eta azken urteetan praktikan martxan eraikitzen ari diren sistema da. Oinarrietatik egituratzen eta eraikitzen den sistema bada bi plano nagusitan, bai geografikoki, herrietan, auzoetan, hirietan estrukturarik txikiena komuna izango litzateke, komunetan antolatzen dira eta komunatik ondoren auzo, hiri eta eskualde edo kantoietako asanbladak egongo lirateke. Komunetan erabakitzen dira zein diren komunako beharrak, oinarrizko beharrak zeintzu diran, ze gatazkaren baldin badago irtenbide kolektiboak nola ipini gatazka horiei eta nola antolatuko diren kanpo erasoren bat baldin balego autodefentsarako edo auzoaren defentsa hori egiteko. Kopresidentzia sistemak funtzionatzen du eta ordezkaritza mixtoa izan behar da beti, gizonezko bat eta emakumezko bat. Emakumezkoa, emakumeen mugimendu autonomo propioak erabakitzen duena izango da eta baita ere betorako eskubidea izango lukete. Hori geografikoki eta gero baita komiteka edo esparruka ere antolatzen dira. Gazteak, hezkuntza, osasuna, emakumeak, media edo hainbat komite ezberdinetan, ekonomia ere, kooperatiba pilo bat sortu dituzte eta horrela sortzen da sistema doa eraikitzen pixkanaka. Baita ere garrantzitsua da azpimarratzea, Kurdistango iraultza edo Rojavako iraultza bereziki saldu da emakumeen iraultza edo iraultza baten barruan, la revolución de la revolución moduan, eta hori azken urteetan bai eman dela emakumeen askapena lehen lerrora eraman da eta horrek dakarren guztiakin, baina izan dela aurretik hainbat emakume militantek egindako lanari esker. Hau da, emakumeak PKKen unibertsitateetan eta aspalditik dabiltza lanean eta azpimarratzen Kurdistan askerik ez dela egongo emakume askeri gabe. Horietako ikono bat izan da Sakine Jansiz, PKKko beste liderretako bat, Ojalanekin batera, erailtzutena 2013an Parisen beste bi militante kurdurekin batera. Askotan bigarren plano batean geratzen dena, baina ez da ahaztu behar honaino iritsi direla eta Ojalanek teoria guzti hauek eta
eta plazaratu eta zabaldu dituztela aurretik sekulako lana egin dutelako hainbat eta hainbat izenik gabeko emakume militantek eta hainbat izendun, baina ez hain biztan egon direnek. Aukera izan genuen emakumeen autodefentsa militarrerako unitatetako hainbat kiderekin hitz egiteko, eta haiek azpimarratzen zigutena zen 3 betebehar nagusi zituztela. Batetik herria babestea, bestetik emakumeen askapena eta jendarte aske baten eraikuntzan urratsak ematea. Eta beraiek behin da berriro azpimarratze zutena zen, gerra egitera kondenatuak egon direla bizitzeko. Azpimarratze zuten talka hori, ez? Hau da, ez da estatu batek izan dezaken egitura imperialista bat, armada bat izan daitekena, baizik eta hori da pentsamendu patriarkaletik deribatzen den instituzionalizazio bat, ez? Armada. Eta hau beste alde batetik izango litzake autodefentsa unitateak behartuak daudenak Kalashnikovak eskuetan borrokan egitera sistema oso baten defentsan. Eta irudi ikusgarri batzuekin esango dizuego agur gaurkoan. Montserraten egin zuten moduan, Aiako harrian ere argi batzuk jarri zituzten bart gauean egin zuten kasu honetan, Kataluniarekiko elkartasunez eta baita larunbateko manifestazioan parte hartzeko deia egiteko ere. Irudi hauekin uzten zaituztegu, ondo izan eta bihar arte. Gauza on guztiak batera ikusi ezin dituzunez, Euskaltelek ez zenuen ikusi eskaintzen dizu. 7 egunez gordeko dizkizugu saioak, zeuk nahi duzunean ikus ditzazun. Botoi bat sakatu eta listo! Ez utzi ezer ikusi gabe, aldatu Euskaltelekin telebista ikusteko zure era. Beti sentitu izan naiz gatazkan, egosten zitezkean definizioekin, eta definizioi lotuta ustez jokatu behar nuen paperarekin, bizitzaren antzerki handi horretan, ez? Eta bai, nik esan nuke oso txikitatik sentitu izan dudala gatazka hori, eta jende askori entzun diot, uste dute benetan oso isildua den bizipen bat dela. Eta beti egon izan da bulkada nire barruan hori nola edoala ateratzeko, adierazteko, partekatzeko eta gatazka onartuz, gatazka bisibilizatzeko.
palizas. Los colegios destruidos por las fieras, jóvenes y abuelas golpeadas, arrastradas por el suelo. ¿Dónde está la democracia española? ¿Cómo explicar a los niños esa tiranía? ¿Cómo aceptar que por votar te van a apalear? Pero el pueblo venció al miedo y tuvo el valor para llenar las urnas. Pero el pueblo venció al miedo y decidió que se iba a marchar. Pero el pueblo venció al miedo y decidió que se iba a marchar. A la memoria sempre ens quedarà l'octubre de la dignitat, on la força de la raó va vèncer la força de la repressió. Ara és l'hora de la república, ara és l'hora de la llibertat. Gora, gure bihotzak, malkorik ez bidean. Gora, gure bihotzak, atzera pausorik ez bidean. Munduan itzakendu digute, baina gure oiua errazentzun daiteke. Askapenaren bidean gizaki libre ezberdinek metatu ditzagun ahotsak bengo zentzun diezaguten. Aurrera egingo dugu ez galdu itxaropena, aurrera egingo dugu ekaitzen aurrean. Aurrera, aurrera. Gora, gure bihotzak, malkorik ez bidean. Gora, gure bihotzak, atzera pausorik ez bidean. Herriaren sufrimendua eta borroka galduak, etxipenaren aurrean guk gaude tinko geurean. Izateko jaio ginen eta izan nahi dugu, gaur izaterik ez badugu, bihar lortuko dugu. Aurrera egingo dugu ez galdu itxaropena, aurrera egingo dugu ekaitzen aurrean. Aurrera, aurrera. Gora, gure bihotzak, malkorik ez bidean. Gora, gure bihotzak.
En torno al robo perpetrado anoche en el centro de Bilbao, sabemos que la policía baraja todas las posibilidades. Lo que está claro es que no sabemos cuál ha sido su modus operandi. Orduko antzematen da gauza denak hankaz gora daudela. Jende denak kalean barrena aurrera itxututa zilborari begira. Pentsazea delitu den errealitate hau elikatzen dute egunero. Pentsarrozan agertzen den paiazorik handiena daukat nik idolo. Ni ondo bizi banaiz bestiak bosta sola. Laguna izorra dadila. Guztiak kritikatzen sofan eserita gustora pasatzen ditu nik orduan. Baina txiloketak tortura edo dispertsioaz dira nire kontuan. Indiferentzia honetan murgilduta lasai gabiltzaz guztiok kalean. Senideak milaka kilometrotan usteltzen ari diren bitartian. Ni ondo bizi banaiz, bestiak posta sola. Gehiago izan albadut, laguna izorra dadila. Kontzientziak astintzen, ene buruari gerra deklaratzen. Teixelik egotiaren balioa. Belamikatu zaitez musu hiperdian eta zeuretzako duzu mundua. Ez dut ikusi nahi lapurra dien ekor bat agara matela gaur egunia. Makina osarrazki egin adituzte ari garapenaren izerdian.
13 ilargi eta bizitzak 12. 11 zuretzako eta 12 anik eta gelditzen den hori biontzat erdi arrezazula rosa beltz bat ametxen lorategiti gauaren amildegi ertza hasten den muturretik hartzazula rosa eta ez galdetu zergatik ez galdetu zergatik gau hori iristen ez bada zertarako ilargia iluntasuna da gaua bazu nere argia zer ekarri dezu niretzat gauaren beste aldetik nora joaten dira ametsak gure beso artetik noiz dira zuri larrosak beltzak izan aurretik la rosa beltz bat betirako la rosa beltz bat zuri la rosa beltza delako eta ilargia zuri gau hori iristen ez bada zertarako ilargia iluntasuna da gaua bazu nere argia bazu nere argia itxasoa olatuak periodoetan dakartzan bezala dakarz bihotzak taupa udazkena heltzeko beldurrari buruz hitz egin izo labarrareta hotza atea jotzearen
jaso ordea zure irrifare epelorrekin neoprenatzen negua azken uda egun hartatik itzuli nintzen udazkenean azken uda egun hartatik azken uda egun hartatik itzuli nintzen udazkenean azken uda egun hartatik azken uda egun hartatik itzuli nintzen udazkenean azken uda egun hartatik azken uda egun hartatik itzuli nintzen udazkenean azken uda egun hartatik azken uda egun hartatik itzuli nintzen udazkenean azken udazkenean azken Ningen zurroztuak ginen, zurieri berde eta gorri ginen, baraka eldon veterano ginen, arriskua ginen, erromeria ginen. Zu iraultzaile ginen, enpresari eta sindikatu ginen, lesbiana hetero gay ginen, gehiagi izan ginen nahikoa ez ginen, euskarak ari izango gara, pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu
txaintzako hasi garata. Aterileko ekaitzo gorra zara, loreak irekitzen ditun eguzkiak, zure txaintzako hasi garata. Gau ez argitzen duena, nahi zenuen ura izango zera, hiru aldiz ziurriago, egandoan ukabila, ta solik zuk kontinentean astiru. Izan ez zenuen ura, Zein ederra zu hor ikustean, zein ederra zu sentitzean, zein ederra hemen zaudela pentsatzea. Zein ederra hitz egiten duzunean, zein ederra mutu gelditzean, zein ederra hemen zaudela sentitzea. Ederra litzateke gan egin ta zure ondoan abesten jartzea, elkarrekin iraganean bezala. Nire barnean sentitzen dudala, zure hariman igandagoela, eta inoiz aldenduko ez dela. Zein ederra zure ile beltza, zein ederra gorputz osoa, zein ederra zure izana, izana. Egan egin ta zure ondoan abesten jartzea, elkarrekin iraganean bezala. Nire barnean sentitzen dudala, zure hariman igandagoela, eta inoiz aldenduko ez dela. Laztantzen dudanean, zein ederra horrela zu sentitzea.
fin bada eta 30 zentimetrora, badaude distantzia ezberdinetako zuloak. Bai. Baina hori normalean... Kasu honetan denbora gehiago behar dute, egiteko, berez. Gara ere, nahikoa, hilabetetan. Grabaketa eguna, irailaren 19 dugu, eta Marrobiak oraindik. Bai, hau da mota bat ematen duena... Jasoko ditugu batzuk, David? Bai. Ni bitartean jaso dut, jaso dugu. Bai, problemari gabe. Bai, ez, begira, hauek hemen baditugu batzuk. Hau da... Zaritza eta abeltzantzaren inguruan, ia egin daiteken, ez dakit guztia edo pixka bat, enpresa publikoa den pixka bat ikuspegi horretatik. Soluzioa efizienteagoak eginez, bai bertako arrazak eta variedadea mantenduz, bai bertako kalitatezko produktuak bultzatuz hemen eta kanpoan, bai ureztatze prozesuak kudeatuz, eta batuan, Nafarroko gobernuak Intiari ematen dio pixka bat zer egin ardura. Oso urte ona izan da, loraldia zegoen garaian eguraldi ona egin zuen, erleak bere funtzioa bete zuten, eta pinporta alde pila bat sortu dira. Eta horri esker datorren urtean, hazkuntza politago bat izango du. Igual berandu hain naiz. Hau berez, ekaian bukararako egina beharko luke regenerazio aktibo bat lortzen.
Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur bildoskia kalabazarekin prestatu behar dugu, neguko eta udazkeneko elikagai batekin plater berezi bat prestatu behar dugu. Emaitza horrela den. Landa paisaia hein handi batean berezko nekazaritza jardueraren lurraldea adierazpena da. Nekazaritzako edozein aldaketak eragina izan dezake paisaian. Gaur prestatu behar dugu bildoskia kalabazarekin. Hortarako beharko dugu kalabaza egozia edo labien egina, gero bildoskia aragie xiatua, tipule, eta gero intxaurrak, arroltzea, zukre beltza, gatza, gasna, komino barkatu eta kanela, eta olio pixka bat. Orden, lehenik hartuko dugu kalabaza, eta honi egituko dugu kanela pixko bat, eta komino pixka bat. Olio pixka bat ere bai. Eta nahi duguna da pixka bat. Orain kalabaza sasoian gaude, orden behar dugu aprobetxatu produktu hau, vitamina askoko barazkia da eta manera unitzetan testatzen aldena. Orain, hartuko dugu tipul bat, eta laurden bat erabiliko dugu. Tipuna da xiatu, gorritu zuen. Jarriko dugu zuen, olio pixka batekin. Eta orain ja zuen. Arabia behituko dugu. Bildoskia lage xiatua.
azukre beltza poliarada txiki bat. Intxaurra eskiatuak ere bai. Gatza. Gure kalabaza purea brikoiara da dela. Gatza pizka bat. Hau ja, prest dago, atrako dugu ja, eta orantxe bukatuko dugu platera labean. Mentxe dugu, remezkla, ia egina, zerriko dugu. Horrela, orain gazna trantxa batzuri jarriko dugu, gainetik, ardi gazna, gabili behar dugu. Bertze bat igual. Gainetik bota behar dugu gure purea. Gatza pixka bat nago dugu. Eta arrantze gorringo bat ere jarriko dugu. Bertze arrantze bat erabili behar dugu. Eta hoxe, labean, 180 gradutan, 5 minutokokin nahikoa izango da, bai? Esneko bildoskiaren 100 gramok 18 gramo proteina du. Dietako proteina nahita nahiezkoa da gorputz hazkundeari lotuak dauden proteinak handitzeko.
Mentxe dugu bildoskia kalabazarekin. Ikusten duzu ze plater itxurosoa, ez dela, eta gozoa gainera. Egin dugu 18. mendeko plater bat ekarri gure denboretara, eta toke moderno batekin, hauxe dugu gaurkoa. Bildoskia kalabazarekin, osagaiak. 100 gramo esneko bildoskia xeatu. 25 gramo intxaur xeatu. Tipula baten laurdena. Kollara txokada laurden bat azukre beltz. Olioa, gatza. 50 gramo gasna ardi behiena. Arrautza gorringo bat. Purea egiteko 200 gramo kalabaza, olioa, gatza, kollara txokada laurden bat kanela eotua. Kollara txokada laurden bat komino eotua. Gabon guztioi eta ongi etorri gurean gaur gakoak saiora. Kataluniara begira ekingo diogu gaurko saioari ere. Protestek ez dute etenik eta askatasunaren aldeko martxak Bartzelonatik geroz eta gertuago daude. Bihar iritsiko dira bertara. Bitartean, bart gauean ere istiluak izan ziren, hainbat hiri eta herritan eta errepresioa ere aurreko egunetakoa bezalakoa izan zen. Atzo hasitako egungo grebari jarraipena ematen ari diote ikasleek. Goizean, piket informatiboak antolatu dituzte eta errektoretzak ere okupatu klaseak bertan bera uzteko asmotan. Orain goizean hemendik Unibertsitate plazatik aterako da manifestazioa. Gelak ustu eta kaleak bete ditu ikasle grebaren bigarren egunak. Milaka pertsonek hartu dute parte, megafonoak eta pankartak eskuetan. Aldarrikapen eta jai giroa nagusi izan da goizean zehar, zuzeneko musikarekin lagunduta. Preso politikoen absoluzioa eskatu dute eta Espainiako prentsaren manipulazioaren aurka egin dute manifestariek. Liskarri gabe aurrera jarraitu du martxak eta Sainaume plazan amaiera eman diote aho betez errepresioaren aurka. Bestalde Torra Generalitateko presidenteak egin zuen agerraldia atzo gaueko istiluei erantzuteko. Indarkeriazko ekintzak etetera deitu du horrela. Protestak beti baketsua eta zibikoa behar du. Zenbat eta handiagoa hobeto, baina beti baketsua. Pacífica y cívica. Arratsaldean milaka pertsona batzen ari dira hemen Graziako pasealekuan CDR-ek dituta. Oraingoan txandalarekin eta pilotekin etortzera deitu dute kirolaren jai desobedientea bultzatzeko biharko ostiraleko greba orokorraren bezperan. Euskal Herrian, gure eskuk larun batean, Kataluniarekiko elkartasunez deitutako manifestazioarekin bat egin dute, hainbat alderdi, sindikatu eta gizarte zibileko beste hainbat eragileek. Bai oian alaxe da, egia esan Euskal Herriko ordezkaritza zabal bat atxikitu da gure eskuren manifestura. Alderdi politikoei dagokienez, EH Bildu, EAJ eta Aldugu. Sindikatuen aldetik, ELA, LAB, Esteila, CSK, Hiru eta Etxaide. Demokrazia bai plataforma eta erabakizaleak abokatuen elkarteak ere bat egina izan dute manifestuarekin, baita kultura eta kazetaritza arloko hainbat pertsona ezagunek ere. Askatasuna konponbidea politikoaren alde izena duen manifestu bateratu bat aurkeztu dute gure esku dinamikak hainbat alderdi politiko, sindikatu eta eragileekin batera. Bertan, Kataluniako presoen askatasuna eskatu dute, eta gure eskuk larun baterako Donostian erreferenduma ez da delitua lelopean antolatu duen manifestazioari babesa agertu diote.
Kataluniako buruzagi independentisten aurkako epaiak ondorio larriak dakartzala salatu dute. Prozesu judiziala ez dela batere justua izan azaldu dute, eta funtsik gabeko akusazioetan oinarrituta dagoela sententzia. Bidegabekeria honen aurrean preso guztien askatasuna aldarrikatu dute, eta epaiaren ondorio larriak zuzenean pairatu dituztenei eta haien senidei elkartasuna adierazi diete. Arlo sozial eta kulturaleko hainbat pertsonek ere bat egin dute manifestuarekin, eta gure eskuk larun baterako Donostian deitu duen manifestazioan parte hartzeko deia luzatu dute. Injustizien aurrean, herritarren mobilizazioan sinesten dutelako. Gaur kursalan agerraldi publiko zabal bat egin dugu, manifestatu bateratu bat sinatu dugu bai eragile politiko, sindikal eta eragile sozial eta Euskal Herriko pertsona referente batzuek bateratuta. Alde batetik Auzitegi Gorenaren epaiarekiko desadostasuna salatuz, agertuz. Salatuz ere oinarrizko eskubide eta askatasunekiko ondorio larriak ekartzen dituela, preso politikoen askatasuna eskatuz ere, eta aldi berean guretzako auzi politikoek, konponbide politiko eta demokratikoak eskatzen dituela adieraziz, eta gu erabat konbentzituta gaude gure gizartearen gehiengo sozialak partekatzen dituen balioak direla balio demokratikoak, eta zentzu hortan momentuko egoeraren larritasuna ere adierazi nahi izan dugu, eta oinarrizko eskubide eta askatasun guztien urrapenen aurrean eta injustizia hauen aurrean herritarrok zilegitasunez mobilizatzeko eskubidea dugula eta beharra ere badagoela, ez? Eta zentzu hortan Euskal Herrian beharrezkoa ikusi dugu eta ikusten dugu erantzun zabal bat eta irmo bat artikulatzea, eta horregatikan aldi berean manifestuan ere dei egiten dugu larun bat hontan 19an Donostin gure erreferenduma delitua ez dela lelopean, gure oinarrizko eskubide eta askatasunen alde mobilizatzera dei egiten dugu. Kasu honetan EAJ, EH Bildu eta aldugu bat egiten dute alderdi politikoen aldetikan, eta sindikalgintzan atzo izan zen sindikalgintzako deialdia ere, eta bertan izandako guztiak gure manifestu honekin bat egin dute, eta mobilizazio deialdiarekin ere, eta horretaz aparte Euskal Herri mailako pertsona erreferente eta gai anitzetan, bai kulturgintzan, bai kazetaritzan, kiroletan eta diharduten pertsona askok bat egin dute ere manifestu honekin. Gu hilabeteak damazkigu salatzen bere prozesu judiziala bera, Auzitegi Goreneko prozesu judizial bera, oinarrizko eskubide eta askatasunak urratzen zituela, arbitrariotasunez beteta izan dela, eta epaiak berak konfirmatu egiten du larrialdi demokratiko sakon batean bizi gehala, oso larria dana, eta zentzu hortan beti prest azaldu gea eta prest izango gea eta determinazio hori dakagu gure oinarrizko eskubide eta askatasunen aldeko borroka egingo degula, eta zentzu hortan ere epaiak berak ere erreferendumaren egikaritza bera kriminalizatzen du, eta gure eskuren oinarrizko ideietako bat edo aldarrikapenetako bat da gure etorkizunaz modu demokratiko eta libre batean erabaki nahi dugula, eta horretarako erreferenduma tresna demokratiko oinarrizkoena da eta beharrezkoena, eta guk Euskal Herrian legeztatuta ikusi nahi dugu, bermatuta izan nahi dugu, tresna hori erabili nahi dugu gure etorkizuna eta gure orainaz ere arduratzen gaituzten gai guztien inguruan erabakitzeko, ez? Eta zentzu hortan beharrezkoa da, momentuko egoerak beharrezkoa da mobilizatzea, ez, eta herritar guztiak aktibatzea, baina beharrezkoa da ere gure borondatea azaltzeaz gain eta aldarrikatzeaz gain gure erabakitzeko bide propioa eraikitzea. Ez da hori izan, gaur Euskal Herrian Kataluniarekiko elkartasunaz egin den ekitaldi edo ekimen bakarra Ernaik egindako deialdiarekin bat egin, eta kaleetara irten dira milaka gazte Kataluniako sententziaz gain Altsasuko gazteen sententziaren kontra ere
mobilizatzeko. Ertzaintzarekin tentsio uneak izan dira Bilbo eta Gasteizen, Arabako hiriburuan, batez ere bertan trenbidea moztu egin dute gazteek, eta ertzaintzak horietako 19 atxilotu egin ditu. Ernai Gazte Antolakundeak mobilizazioak egin ditu Euskal Herriko hegoaldeko hiriburuetan. Bertan helarazi duten mezua argia izan da. Ez dute absoluzioa ez den beste epairik onartzen, ez Altsasuko kasuan, ez da buruzagi independentisten kasuan Kataluniari dagokionean. Gure dugu salatu, azkenengo egunetan egon diezan epai ezberdinak Espainiar justiziatik, batetik Altsasuko gazteen kontrako epaia eta beste batetik prozesari lotutako epaia. Mobilizazioaren bukaeran irakurritako adierazpenean azaldu dutenez, Espainia ez da demokrazia bat eta are gutxiago justizia oinarrian daukan estatu bat. Horren adibide gisa, Altsasuko kasuak estolden boterea eta lobby ultranazionalistek prozedura judizialetan daukaten erabakimena erakusten dutela adierazi dute. Gainera, Altsasuko gazteen absoluzioa ez dakarren epairik onartzen ez dutela azpimarratu dute. Bestalde, herrialde katalanei begira, errepresioa, atxiloketak, espetxeratzeak eta epaiak injustiziatzat jo dituzte. Eta ezer aldatzeko prest ez dagoen erregimenaren aurrean, gelditzen den bakarra independentzia dela nabarmendu dute Ernaiko kideek. Biak epai politikoak eta biak estatu epaiak. Egiten digo Euskal Gazteriari kaleak hartzera eta baita zapatuan gure esku dago deitutako mobilizazioan parte hartzera Donostian eta hurrengo larun batean, 26an, Iruñan Altsasuko gazteen aldeko mobilizazioan parte hartzera ere bai. Gasteizen atxilotuta eraman dituzte hainbat gazte, Ernairen arabera 17 dira atxilotuak. Bilbon ostera, ertzaintzak manifestarien aurka egin du Espainiako delegazioaren aurrean. Errepidetik kentzeko esan diete, baina espaloian ere kolpeak hartu dituzte manifestariek. Gaurkoan hasi da Marabillaseko gaztetxeko gazteen aurkako epaiketa. Gogoratu behar dugu, lehendabiziko bista bertan bera gelditu zela akusazioak zigor handiagoak eskatzen zituelako eta gaurkoan beraz ospatuko da lehendabizikoa. Kanpoaldean 100 gazte batu dira animoak eta elkartasuna adierazteko. 22 gaztek deklaratu dute Marabillas gaztetxeak egoitza zuen Rozalejo jauregia okupatzeagatik. Usurpazio delitu arina egotzi die Nafarroako gobernuak eta ondarea kudeatzen duen zerbitzu buruak bertan burututako ekintzen egitura akatsak eragiteko arriskua sortu zutela ziurtatu du. 100 lagun inguru batu dira justizia auzitegiaren aurrean Marabillas gaztetxea okupatu izanagatik epaituak izan diren 22 gazteei elkartasuna adierazteko. Kantu eta Marabillas aurrera oihu artean lagundu dituzte akusatuak epaitegira sartzear zirenean. Nafarroako gobernuko perituak ekin dio deklarazioari eta defentsak galdetuta Rozalejo jauregiari inongo erabilerarik eman ez zaiola aitortu du. Foruzain batek ere deklaratu du akusazioaren partetik eta akusatuetako bat identifikatu egin badu ere, eraikinean sartzen inoiz ikusi ez zuela ziurtatu du poliziak. Identifikazioei helduta, beste agente batek, gazte bat hedabideetan agertu izanagatik, identifikatu zutela aitortu du. Gogoratu beharra dago maiatzean egitekoa zela epaiketa, baina atzeratu egin zuten, Nafarroako gobernuak azken unean beste txosten bat aurkeztu zuelako. Isun ekonomikoa jasotzeko arriskuan daude 22 akusatuak. Gobernuak 70.000 eurotik gorako isuna eskatu du akusatuentzat. Horietatik 36.000 euro erantzukizun zibilari dagozkionak lirateke eta gainontzeko diru kopurua Rozalejoren jauregian sortutako kalte materialengatik. Arkitektuen deklarazioaren ostean, defentsak egotzitako kalteen balioa Nafarroako gobernuak eskatutakoa baino askoz murritzagoa dela defendatu du. Marabillas auziarekin lotuta, azkenean fiskaltzak akusatutako 3 gazteri usurpazio delitu arin bana egotzi diete eta 670 euroko isun bana eskatzen du bakoitzarentzat, esan bezala
fiskaltzak. Horrez gain, zigortutakoek 37.000 euro inguruko kalte ordaina eman beharko liokete Rozalejo Jauregiaren jabe den Nafarroako gobernuari. Eta gaiz aldatuta Nafarroan jarraitu zori bai, kontseiluak larunbaterako deitutako manifestazioarekin bat egin dute, gaurkoan hainbat sindikatuk. Ez dala, Josu Ganuza. Bai, oian, lehenik eta behin gogoratu beharra dago, heldu den larunbaterako manifestazioa deitu duela kontseiluak, eguerdiko 12etan Nafarroako gobernuaren atarian, eta horrekin bat egin zuela aurreko astean Euskalgintza osoak, Nafarroako esparruko Euskalgintza osoak. Gaurkoan deialdiarekin bat egin dute euskal sindikatuek eta hauek salatu egin dute beharrezkoa dela beste marko bat beharrezkoa dela eskatu dute eta euskararen legea aldatzea aldarrikatu dute. ELA, LAB, Steilas, ESK, IRU, N eta CGT sindikatuek kontseiluak larunbaterako deitutako elkarretaratzean parte hartzera deitu dute. Euskararen dekretuaren aurkako azken sententzia hizkuntzaren aurkako erasoa dela salatu dute. Epaia gaitzetxita euskaliztunen eskubideak defendatzera deitu dute gaurkoan. Sindikatuok Nafarroako Auzitegi Nagusiaren epaia gaitzesten dugu. Epai horrek Nafar herritarren eta langileen eskubideak 11. aldiz urratu ditu. Ezin onartuzkoa da administrazio publikoan hizkuntza eskubideak behin eta berriz urratzea. Euskarak bertako hizkuntza minorizatua denez, babes legalak behar ditu. Nafarroako gobernuari epaiari helegitea jartzea eskatu diote eta indarrean dagoen legediaren arabera aurrera pausoak ematea. Berriz ere, deusestatuak izan ez daitezen eta emandako urratsak gibelera egin ez dezaten. Euskararen lege berri baten beharra aldarrikatu dute. Indarrean dagoen 1986ko araua aldatuko duena. Epai horrek agerian utzi du euskararen lege berri baten beharra. Foru lege maila duen testu berri batek bakarrik zonifikazioa ezabatu dezake eta euskaldunen eskubideak bermatu. Bertzela, gaitzetsi dugun epaiaren kasuan bezala, epaitegiek ikuspuntu arras diskriminatzailei utziko diete. Erregimeneko alderdien eta UGT, AFAPNA, Sindikato Mediko eta Satxe elkarteen jarrera salatu dute, erakunde horiek euskara B mailako hizkuntzatzat hartzen dutelako eta esparro publikotik at utzi nahi dutelako. Adostuz elkartea osatzen duten 2005 irakasle jubilatu baino gehiagok, EAJari eta PSOEri leporatzen diete 2012tik itxaroten dabiltzan kalte ordainak jaso ez izana. Adostuz elkarteko kideek bere garaian aurre erretiroa onartu zuten gazteagoei lekua uzteko eta trukean kalte ordaina agindu zieten gobernutik 2012an. Krisi ekonomikoa medio, etenda egon den hitzarmenaren inguruko lege proposamenaren tramitazioa nahita ez luzatzeko exigitu du Adostuz elkarteak. Lege proposamena oposizioarekin landu genuen, aurkeztu zen, baina eta legebiltzarrak tramitera onartu zuen. Lege proposamena eztabaidatu behar da batzorde batean eta gobernantza publikoko batzordera pasatu zen. Zer gertatzen da? Batzorde hori ez dela bildu. Luisa Calvok Adostuz elkarteko presidenteak irakasle jubilatuen kolektibo honekin injustizia bat egiten ari dela eta ganberaren gehiengoa arbuiatzen dabiltzala adierazi du. Alderdiei eskatu diegu mesedez, eskaz esatela bilera bat batzordea biltzedin eta horrela egin zuten. Oposizioko 3 alderdiek ezarrita dago 2 alderdik hori eskatzen badute, 7 egunen epean, batzordea bildu behar da eskatutako gai ordenarekin. Irailaren hasieran eskatu zen bilera hori eta ez da bete. Gutxienez, kaltedunak diren 2005 irakasle jubilatuek mobilizazioak berrartuko dituzte eta hauteskunde kanpainan beren presentzia bermatuko dutela iragarri dute.
Igandean abiatuko da Aita Mari itsasontzia Siziliarantz. Bertan depositua bete eta Greziako Lesbos uhartera abiatuko dira. Larrialdietako 7 tona material prest dituzte erreskate ontzian. Neguko arropak, manta, kanpin dendak eta higiene produktuak besteak beste. Aita Marik asteak zeramatzan Madrilgo derrigorrezko baimenaren zain. Hasieratik ugariak izan dira gobernu espainolak ontziari jarritako trabak, hala salatu izan dute itsasontziko langileek, eta horrek Grezian dauden errefuxiatuei laguntza humanitarioa eramatea eragotzi die. Itsasontzia errefuxiatuei laguntzera soilik mugatuko da, erreskateak egiteko baimenik ez baitiete eman oraingoan ere. Bi dutxa montatu zian eta bi komun montatu zian. Psikologikoki ekartzen dutenaz gain, fisikoki asko desertua pasatzen dute, askotan bortxatuak, ikaragarrizko goera pasatzen txuste. Pixeken dia gainean, gatza, denodak iguztetan itxasoko ura eta nola iken digun guri, ez? Askotan esetitzezu legortasun guzti hori eta eguzkia eta gatza eta gasoia eta bazkenean egoera fisikoa ere nahiko makala izaten da, ez? Eta dutxa hauek gutxi bada ere behintzat busti dutxatu eta pixka pertsonago sentitze hori oso garrantzizkoa dela pentsatzen dugu, ez? Eta oso punto garrantzizko bezala ikusi genuen, hau egiteko garaian eta proiektatzeko garaian. Dago ikerketa egina eta estudioa eta teknikari planota dana guztia daude prest 120 pertsona sartzeko hemen barruan. Orduan, argi dago, ezin dela itsasoan egon, ez dakizen bat egun 120 pertsonekin, baina ere bai dago argi badaukala gaitasuna 120 pertsona eramateko. Hemen daukagu erizaintza. Moldatu da, hemen joaten dira medikoa eta erizaina, edo bi erizaina, segun eta misio bakoitzean, kamilekin, argi dago hemen askoz gehiago ezin dela ebakuntza bat ezingo litzakekin. Baina bai hasierako asistentzia horretarako prestatuta dagoela, material desente dauka eta nahiko konpletoa dago. Moldaketa ikaragarria izan da bai. Horrekin oso konten gaude, pena ez digutela uzten erabiltzen. Ni hemen lurreko lanak egin ditut, baina joaten dana kanpora edo joaten dana bialea laguntza asistentzia sanitarioa ematea, jende guzti hori bere denbora libretik egiten. Eta jende asko da gainera, urtean barna jende asko pasatzen da. Ekipo bakoitza baldin bada adibidez 6-7 pertsonatakoa eta 15 aldian behin aldatzen baldin bada, imaginatu hilabetean barnatzen jende. Eta gainera oso konten gaude jekizekan ikusten dugu jende asko dagoela, jende asko kontra dago, baina beste jende asko oso bolondrez egokia da eta Euskal Herriko erantzuna izaten ari da ikaragarria. Bai ekonomikoki, bai lan mailan eta horrek oso ondo sentitu arazi gaitu. Xabier Amuriza bertsolariak irabazi du Eusko Ikaskuntzaren 2019ko Manuel Lekuona saria. Epaimahaiak Amuriza bertsolaritza modernoaren erreferente argia dela nabarmendu du. Horrez gain, arlo desberdinetan aurrendaria izan dela argitu dute. Saria hau irabazten duen lehenengo bertsolaria izan da Xabier Amuriza. Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekuona saria sortu zuen Euskal Komunitate Globalarentzat ekarpen garrantzitsua izan zitekeen lana egin duten pertsonei aitorpena egiteko. Zornotzarraren kasuan bertso eskolak bultzatu eta metodologian eragin nabarmena izan duela adierazi dute. Bere lana Euskal Herriko bazter guztietara hedatuz. Izen handiko sarioa lortzen duen lehen bertsolaria da Xabier Amuriza. Merezimendu osoz egin du. Izan ere, bertsolaritza modernoaren erreferente absolutua da. Bertsolaritzaren artean garai aldaketa markatu duena. Horrez gain, euskal kulturari egindako ekarpena ikaragarria izan dela esan dute. Arlo askotan aurrendaria izanez. Amurizak utzi duen aztarna modu agerian nabarmentzen da ez soilik bertsolaritzan. Literaturan, ikaskuntzan eta musikan eduki duen lan ibilbidea ere goraipatu dute. Xabier Amurizak ibilbide luze eta opara du poeta, novelagile, saiakeragile, artikulugile eta itzultzaile gisa. Musikari alderdia eta frankismo garaitik duen konpromiso politikoa ahaztu gabe.
behar bada aurkituko dituzue seguruenik, asko posten direnak. Baina behar bada ez duzue aurkituko ni beste postu denik. Nazioartera begira jarrita, Rojava izan da azken astebete pasatxoan gaurkotasun iturri nagusietako bat. Gaurkoan, egunerokotasunaren zurrunbilotik pixkat alden du, eta azken urteotan bertan martxan jarri duten sistemari buruz, konfederalismo demokratikoari buruz hitz egin dugu, Maili Gallastegi, Askapenako kidearekin. Nolabait labur bilduz edo hiru zutabe nagusi izango lituzke. Batetik genero berdintasuna edo emakumeen askapena, bestetik demokrazia erreala edo erradikala ditzen diotena, eta bestetik garapen ekologikoa. Hiru zutabe nagusi horiek bai PKKek bere garaian pixka bat ikuspegi marxista-leninista zurrunago batetik igarotzen direla estatu kurdu bat aldarrikatzetik beste sistema autonomo konfederatu baten aldeko apustua egiten dutela Rojavarako. Eta azken urteetan praktikan martxan eraikitzen ari diren sistema da. Oinarrietatik egituratzen eta eraikitzen den sistema bada bi plano nagusitan, bai geografikoki, herrietan, auzoetan, hirietan estrukturarik txikiena komuna izango litzateke, komunetan antolatzen dira eta komunatik ondoren auzo, hiri eta eskualde edo kantoietako asanbladak egongo lirateke. Komunetan erabakitzen dira zein diren komunako beharrak, oinarrizko beharrak zeintzu diran, ze gatazkaren baldin badago irtenbide kolektiboak nola ipini gatazka horiei, eta nola antolatuko diren kanpo erasoren bat baldin balego autodefentsarako edo auzoaren defentsa hori egiteko. Kopresidentzia sistemak funtzionatzen du eta ordezkaritza mixtoa izan behar da beti, gizonezko bat eta emakumezko bat. Emakumezkoa, emakumeen mugimendu autonomo propioak erabakitzen duena izango da eta baita ere betorako eskubidea izango lukete. Hori geografikoki eta gero baita komiteka edo esparruka ere antolatzen dira. Gazteak, hezkuntza, osasuna, emakumeak, media edo hainbat komite ezberdinetan, ekonomia ere, kooperatiba pilo bat sortu dituzte eta horrela sortzen da sistema doa eraikitzen pixkanaka. Baita ere garrantzitsua da azpimarratzea, Kurdistango iraultza edo Rojavako iraultza bereziki saldu da emakumeen iraultza edo iraultza baten barruan, la revolución de la revolución moduan, eta hori azken urteetan bai eman dela emakumeen askapena lehen lerrora eraman da eta horrek dakarren guztiakin, baina izan dela aurretik hainbat emakume militantek egindako lanari esker. Hau da, emakumeak PKKen unibertsitateetan eta aspalditik dabiltza lanean eta azpimarratzen Kurdistan askerik ez dela egongo emakume askeri gabe. Horietako ikono bat izan da Sakine Jansiz, PKKko beste liderretako bat, Ojalanekin batera, erailtzutena 2013an Parisen beste bi militante kurdurekin batera. Askotan bigarren plano batean geratzen dena, baina ez da ahaztu behar honaino iritsi direla eta Ojalanek teoria guzti hauek eta plazaratu eta zabaldu dituztela aurretik sekulako lana egin dutelako hainbat eta hainbat izenik gabeko emakume militantek eta hainbat izendun, baina ez hain biztan egon direnek. Aukera izan genuen emakumeen autodefentsa militarrerako unitatetako hainbat kiderekin hitz egiteko, eta haiek azpimarratzen zigutena zen 3 betebehar nagusi zituztela. Batetik herria babestea, bestetik emakumeen askapena eta jendarte aske baten eraikuntzan urratsak ematea. Eta beraiek behin da berriro azpimarratze zutena zen, gerra egitera kondenatuak egon direla bizitzeko. Azpimarratze zuten talka hori, hau da, ez da estatu batek izan dezaken egitura imperialista bat, armada bat izan daitekena, baizik eta hori da pentsamendu patriarkaletik deribatzen den instituzionalizazio bat, armada. Eta hau beste alde batetik izango litzake autodefentsa unitateak behartuak daudenak
Kalasnikovak eskuetan borrokan egitera sistema oso baten defentsan. Eta irudi ikusgarri batzuekin esango dizuego agur gaurkoan. Montserraten egin zuten moduan, Aiako harrian ere argi batzuk jarri zituzten bart gauean egin zuten kasu honetan, Kataluniarekiko elkartasunez eta baita larunbateko manifestazioan parte hartzeko deia egiteko ere. Irudi hauekin uzten zaituztegu, ondo izan eta bihar arte. Gauza on guztiak batera ikusi ezin dituzunez, Euskaltelek ez zenuen ikusi eskaintzen dizu. 7 egunez gordeko dizkizugu saioak, zeuk nahi duzunean ikus ditzazun. Botoi bat sakatu eta listo! Ez utzi ezer ikusi gabe, aldatu Euskaltelekin telebista ikusteko zure era. Beti sentitu izan naiz gatazkan, egosten zitezkean definizioekin, eta definizioi lotuta ustez jokatu behar nuen paperarekin, bizitzaren antzerki handi horretan, ez? Eta bai, nik esan nuke oso txikitatik sentitu izan dudala gatazka hori, eta jende askori entzun diot, uste dute benetan oso isildua den bizipen bat dela. Eta beti egon izan da bulkada nire barruan hori nola edoala ateratzeko, adierazteko, partekatzeko eta gatazka onartuz, gatazka bisibilizatzeko. Musika zuzenean telebista saioaren 81. saioa hemen da. Asteko ezpalak talde zestoarra ezagutuko dugu. Musikari veteranoek martxan jarritako musika abentura berria da honakoa, musikalki 80 hamarraldiko rock alternatiboaren koordenadetan. Hitzbitan atalean Mark Lidigoraz ezagutuko dugu. Nogen taldeko ukelele jolea da bera, eta bere gustoko disko, kantu, areto edo abeslarien berri jakingo dugu laburrean. Amaitzeko musika albisteen txanda. Atortxurrok, ekizak, galerak diskoa eta ordiziarrok ekimena izango ditugu hizpide. Einautek, Xabik, Juanjok eta Unaiek osatzen dute ezpalak taldea. Abentura berri batean murgilduak dauden ibilitako musikariak. Abiadura biziko bidea egin du laukote zestoarrak. Duela 2 urte hasi ziren egitasmoa mamitzen, eta dagoeneko kalean dute talderenen diskoa. Inaut eta Xabik eman zituzten talde osatzeko lehen pausoak. Musikari bezala jorratu gabeko musika era batean sakondu nahiean.
Hori izan zen taldearen abiapuntua. Ni koinzidu nun grabaketa baten Xabikin, oain dela bastante urte ditu, Lau bat urte bai. Eta gero, bertze bertzio gau baten zestuan hemen junta baina lagun batzuk, beha batei jakin, da orduan beti esate ziren Xabi, eso se montau erdiu batea, txekize, eta beinetzan etortzen aukera, baina ni hainitzan nire kasakare abesti batzuk euskeraz prestatzen, da hola, pixka rockero hauak. Eta, un baten ja esan nion, nire taldea ingrizez egin etenalditxo bat inber genula, bizkantzo bat, eta esan nion, baindek aukera, eta esan nion Xabiri, bonei izango zio bajoa jotzeko. Eta esan nion, Ibon, kanto bat zuzazka Xabikin, bajoa sartuko alde. Eta, bialdu iskak, eta... Eta nik izan nion, ni bateria joko ja. Horiek, esan nion, bateria baziok. Eta bajoa sartuko da, bialdu iska tema maketa horiek eta pentsauko jo. Eta bialdu nizkin tema, gaztelenian, da esan nian, falta un poco de stoner, no? Eta ni esan nian, baina hi sartuko aldi jo, stoner pixka da. Bale, ni sartuko. Eta hola, hirukote bezala hasi ginen, bilok abesten da hola, eta, ensai batzuk inda gero, esan geno, ni kantante faltan sonatzen, ni ja ingresez egin abesten askauten itxo, ja nahiko egiteit. Nahi gitarrain disfrutau, eta honek bai bere taldean abezela jaek, eta hola, kantante bila, etorri zitzagun burura Juanjo, Juanjore estudiotik pasata, eta asko guztu zitzagun bere taldeain nola bestezun, hirun artean hitzen genuen, bakarrikan genekan problema euskeraz etzekila, eta tuterakoa zala. Baina, komentau genion, eta hau tope involukrau zan, kantua pasaren izkon, eta etorri zan, eta grauzun da, Ahora, ziginan, oain dala urte bete pasatxo, ez? Urte bete ere ez tek, baina, urte bete urtarri nengo jau grau genula, inguru egizu. Eta, ensaio gutxi batzukin, da grabatzea sartu ginen, diskoa prestauko jo, eta gero ikusiko jo ze pasatzen. Egor nitxazken, kanto batzu grisezen igualetzuena enkajatzen, nire pixkat, hori, lauretan hamarkago taldean oso fana izan hau beti, Smashing Pumpkins, pixkat nahi nien zerbait, eta Xabikin hitzein da proiektua rockero bat, euskeraz, pixkat disfrutau da berze pasatzean, ez? Eta hola sortuan, gero hemen forma eman genitzen, estudioan ebai, bakoitza bere gauza aportau zizkin, eta, hasieraz taldea hola sortuan, baina, futura behira, bakoitzak asko aportatzeko. Taldeak ez dio uko egiten bere musika referentzi nagusiari. 80 hamarraldiko rock alternatiboa dute sustrai nagusi, naiz eta diskoan bestelako eraginak ere badiren. Gehien bat igual nahi ginen enfokau soinua, 80 hamarkadako soinu hori bilatzea, ez? Bajo oso potente bat, grabe askokin, potolua, gitarrak oso afilatuak eta bateriare oso potentia. Eta gero ahotsa, batez ere estarritik abestua, hola, pixkat purko behin estiloa, hola nahi ginen bai, eta guk ez ginen hori lortzen, orduan, hortako Juanjo deitu genia. Eta nik uste lortu deula pixkat horrea heltzia, o saiatu gara. Gero azkenean bakoitzak bere bizipenak eukizkik, bere taldetan, bere musika entzundi, bere influenziazkak, eta horre bakoitzak naiz da idea oso klaru esan, oso abanikoa zabala irikidik diskuan, eta estilo melodia poperua zaudek, koruak, pixka de todo, riff potentia, baina estribillo, igual melankoliko hauak, eta azkenean, bakoitza beri aportaik, eta uste disko nahiko zabala ekela, lehenengo diskoa dek, eta influenzia asko ikuste ditu, kantu hardcore ditu hauak zaudek poperu hauak, zaudek noventeru hauak, gero dana hartuta, bilduta soinu horrekin esporien. Ezpalak taldearen armak begibistakoak dira. Hasteko, base ritmiko trinko bat. Bateria eta basuaren arteko jolasa, sendoa eta erabatekoa da. Bateria grabatzeako ja pentsauta geneukan, bateria hau jarriko deu, finatzen ibili ginean, Xabikin ebai hor, probatzen kaja hau bestia, tensatzen, destensatzen, partxiak, da gainotekin hor estudioan ebai, asko gustatzen zaigu probatzia, soinu ezberdinak, eta Xabi oso guztua zion baterian soinuakin, grabatu zuen kit hau,
zituan zatzitezkion temak eta zituan garatu zituen. Eta gero, Joakin ere ibili ginean jolasian, Joan amplio batekin, gitarra beste batekin, mikroa hola jarri, bestea. Ino da ibili ginean hor, beti bezala, gure jostailu bezala, ez? Txorrada horiekin, gu denba pasatzen dugu. Eta... bueno, igual, esperientzixe izen da pixket diferentio, niretzako diferentio, claro, hainautek pasozizkun temak, ja zein, en plan, maketie, baina maketa kurrau bat, orduan kantoanak bukaute, etxin ikisteko errezoituan, orduan, ez du izua jute izen ineia, kantosek etxin ikisi jeukite, emateik, librio bezala gote, nola kantu bazkiken, bakin nola sistema, probatzeko batxe, errestasun gehizon batek. Orduan, bonek ez duen bezala, horri biligitxan, kaja bat prau, bestie, sonidue, da... Claro, gero baina tema komposa ditun ez du iso berdinin grabatzen ma, ondik eta eharro da, orduan. Egiz esan, esperientzia eharra eta etxin bezala... Nik uste, demo gehiotaratu ginula, soinua bilatzen, kantuak grabatzen baino. Ze kantuak ia tita horatu genitun, ondo ikasita gen euskalako. Baina soinu baten bilajun geha... Gero nik uste eta asko itzen genila, digez, bajua izatia, akordiakin jota, azira batenik esan, akordiakin bat, hola inberdiu... Ni adibidez ez neon ohituta, bajua akordiakin jotzea, orduan bilatu ginen soinu bat ez izatia oso distorsionatua akordiakin ondo pegatzeko, porque bajua akordiakin jo eskioz ja gitarra bezala soinu antzekoa. Eta pixkat ideagoan hori bajo gitarra, bajo akordiakin gitarra aportatzea, pixkat dinosaurren, Barlowen da, figura pixkat asko entzun da, eta horren ninguna asko itzen ginen, da, base solidoa nahi izan ginen bai, bateria. Gitarrak dira disko honetako beste puntu goren bat. Dozenaka gitarra entzun daitezke kantu bakoitzean. Garbiak, zikinak edo distortsionatuak, taldearen nortasunaren adierazgarri dira. Nik uste azken, oso klaru zitxon, asko hitzen ginen gure artean ze sonido tipo izan bertzun, ez? Garbi genitza gane fusan, rollua, Big Mafakin, etzakize, medio zua, asko hitzen ginen horren inguruan, eta grabatzeakuan nik azkenean ez du joan indit, orduan hartzen gitarra, toma batin, oso lasai, saiatu nau zuzeneko rollo hori ematiare bai zikina, falluakin, utzi itzaltzen, da, kap asko zaudek egileak, eta kantu bakoitzake bere zehazkatzeik, bere batzuk igual garbila baitu txolusakin, beste batzuk fuseru hauak, gero soluak zaude. Bastante gitarrerua diskoa egila esan. Baina zuzenian ni barri nitxo, alditen aite bi amplikin, pedalerakin, momentuz behintzat ez dituzte falta handi somatzean diskotikan zuzenean. Laukote bezalare asko irabazte ju direktoko energian. Juanjo, erdian jartze genean abeste, oso potentiaek eta guaiziok guke adibidez koruak eta iteizkiau, baina lehen oinotek esan diken bezala jotze jaunean nola ez dion horren beste abestiai jarri bihar, beste gauzeta gotea ditu eta beste disfrutatzeko era, taldian. Juanjo da taldearen ahots nagusia. Taldean sartzen azkena izan den arren, bere jardunak borobiltzen ditu kantuak.
Mi papel entra en Spalak, Eñaut ya había grabado todas las canciones, ya había hecho todas las líneas, me pasó ya una canción hecha, maquetada entera, entonces ya yo entré a interpretar. Y bueno, ellos lo que querían era una voz distorsionada y yo no tengo otra cosa que eso. Entonces pues entré, canté y bueno, creo que les pareció que el producto estaba bien hecho. Claro, yo pisaba sobre seguro porque yo ya sabía que era lo que querían y dónde estaba la línea de voz, dónde estaba... Y sí que la voz de Eñaut es mucho más aguda que la mía y llega a muchas notas que yo no llego para nada, pero tengo esa como facilidad, digamos, de que si yo rasgo la voz, pues se difumina, digamos, y hace una combinación pues interesante que yo al final tengo una voz muy rasgada y que Eñaut tenga una voz muy clara, porque me hace los agudos y suena muy diferente y a la vez pues se acompaña, no sé, de una manera interesante. Saiatu ginune bai, claro, beha etorri guan grabatzea egun baten, Twitterratik, ministe un dia, con las letras, euskaraz jakin gabe, eta pixkate hon ginen bilok estudioan, esiak, zetak eta hola lantzen. Eta gero, saiatu ginune bai, ohituta gitzaben bai, nire ahotsak nahi entzutea abestiak askoz garbi jo gala, eta, claro, hau sartu guan askoz kaineru, eta orduan, apoiau ginen nire ahotsakin da koro asko eta hola ziok, eta nik uste momentu askotan difuman atzeitukela bi ahotsak, eta bere distorsioak emateik nire ahotsare distorsionata zioela, eta inara, eta gustatu zitzaigun pixka formula hori, eta hor landu ginen asunto horrekin. Yo creo que en directo la voz se distorsiona un poco más que en el estudio, porque en el estudio sí que Eñaut me estaba controlando un poco más. Bueno, ahora intento hacer esto más claro, pero en directo no puedo, pues al final es lo que es un directo y no puedo controlar, grito y sale lo que hago. Euskaldun berria da, eta letrak barneratzea koste egin zaiola onartzen badu ere, emaitza benetan bikaina da. Pues bueno, las letras fue un poco trabajo en casa, porque cuando me las mandó Eñaut, claro, yo tenía ahí un papel lleno de palabras escritas que entendía bastante parcialmente. Entonces estuve trabajando con mi madre, con mi hermana, que me estuvieron ayudando un poco a la pronunciación, qué significaba cada cosa. Y claro, yo las traje aquí como sabiendo el tono de las canciones, pero no sabiendo tampoco mucho qué emoción darle a cada una. Entonces en el estudio sí que hubo dos trabajos muy importantes. El primero fue que yo llegase, que yo cantase y que yo entonase. Y el segundo trabajo fue que Eñaut me iba explicando un poco, mira, pues en esta parte tendrías que sentirte así, la canción dice esto y tendrías que darle este enfoque. Entonces fueron dos fases, la fase interpretativa y luego la fase de darle emoción. Taldeko gitarra jotzailea izateaz gain, Eñaut Gaztañagak diskoa grabatu du bere Gaztain estudioetan. Grabaketaz eta nasketaz arduratu da ere. Nik alde batetikan oso erreza itezate grabatzeko prozesua ana, ez? Porque, egileak abesti bat ititenean, txekizatikan idea oso garbi jaukitzeia, bateria, bajoa, txekize, dana perspektibain ikusteit, eta prozesua grabatzeko oso erresa izaten eta oso komodua.
gehiago kostatzea daitek nahasketa prozesuan nire burua entzutia, ahotsakin sobre todo, ez? Ahotsa entzute egitenean, ja egileak beste ikuspuntua zagatela eta nahasketak gehiago tarratzesi. De hecho, zeakin espalakine, joder, igual, espalamuko talde bat nahazten tardauko nina segituan izango guan, pero oso klaro ikusi honik kanpotikan, ez? Nola sona berdiken pan. Baina ja nire ahotsa entzute egiten momentuan, buelta asko emate izko. Eta hori kostatzea daite, bai, Krisesen askotan izan zieta, produzio lan oso horrezite, grabaketare bai, baina gero nahazketa, ja... Nahazketak izan dituan, espalak nahazketak bat, espalak nahazketak bi, osea, bi altzez izkian disko zua, ez, eta fijau bai, laugarrengo kantuan, zazpigarrengo, bai. 15 transfers. Oide, orduan, gu bakoitza gure iritzia botatzen genin da honek zatezin. Kakasarra, ben berriz alda, jalatzen zian berriz, etxek. Un poco más de distorsión a la mezcla. Nik zaten ditxo, nik gitarra egigo inberdek igual pare bat debe. Bai, seguro, bai, igozak. Igual bai, Presa hon bauan, bai, mixun hori, seguru ondo zehola eta jende jain horretzela notako. Zuzeneko emanaldietan murgilduta dago Espalak taldea. Era berean hasi dira kantu berriak sortzen entsegu lokalean. Bigarren lana izango denaren lehen zertzeladak agerian diraia da. Bueno, momentu saldan gehiena esprimiu diskua, ez? Mintzat... Bai, alde untoki danetan jo, kontzertuak, Lauro gundo pasa, gure kantua jotzen, eta aspertzen gehanean pentsatuko dugu beste diska berri bat grabatzen. Bai, aldana ingo udara parte arte aldan gehiena jo, gero hor pentsatzei, gure estilo aldetik eta beti udaran gutxillo ditu kontzertuak, eta hurrengo urtea behirago, pentsatzei materia berritzak. Ja gaur egun beziun beste diskoa ditia, o EP bat, o single hutzak, o ikusiko dugu ze formato eman, baina... MP3-ian grabako. Hori ere seguru bueltauko ekela. Kasetea ingo dugu, atzera. Abenduaren 28an ospatuko da aurtengo Atortxu Rock elkartasun jaialdia. Honakoa festivalaren 23. edizioa izango da eta maitasunari apologia leloa izango du. Azken urtetan bezala, Nafarrako Aterrabia herrian eta egun bakarrean burutuko da jaialdia. Eta guztira 17 izango dira agertoki hartuko duten musika proposamenak. Oide Arrese, Untza, Ieskide, Gatibu, Zutagar, Los Topilotes Chirriaus, Roten Amairu, Eskabidean and the Black Bears, Tremenda Jauría, Entoe Sarmiento, Suaia eta Ama Rebel, Paz Sound System, Onkixin, Koban, Nogen, Xai Bandini, Nerabe eta Digi Remik osatuko dute aurtengo elkartasuna fitxa. Sarrerak dagoeneko salgai daude ohiko tokietan. Willis Drummond taldea atsedenaldi batean dela probestuz, Jurbi Ekiza abeslariak bira txiki bat jarri du abian. Bere bakarkako egitasmoa taularatzeko. Udazken atur izenpean 5 emanaldi eskainiko ditu Euskal Herriko toki ezberdinetan. Urriaren 22an abiatuko du bira Iruñako Katakarak gunean eta hurrengo asteetan Donibane Loitzune, Bilbo, Ziburuko Gaztetxea eta Ondarru bisitatuko ditu. Bere debuteko laneko kantuak eta berriki sorturiko abestiak tartekatuko ditu bakarkako zuzeneko biluzian.
zaila da egiten talde bakarrean laburbiltzea hau, baina esango nuke agian Eskoziako biziklairo taldea asko gustatu zait. Eta nire bizitzako soinu bandan presentzia handia dauka. Baina azken aldian asko entzuten nahi naiz Mumford & Sons. Orduan nik uste bi talde horien artean banatuko zela. Azken aldian entzuten nahi naiz asko oso borobila iruditzen zaiten disko bat da dela Tudor Cinema Cluben Tourist History. Nik uste oso kantu freskoa iruditzen zait Pictures of Girls Wallowsena. Iruditzen zait, motza dala eta sintetizatua daukala eta melodia ona ditula, ez dakit, sartzen zea kantuan eta ez dakit, asko gustatzen zait Frightened Rabbits taldearen Keep Yourself Warm abestiaren letra zati bat eta dio It takes more than fucking someone to keep yourself warm. Esango nuke, euskeraz izango zela, beroa mantentzea persona batekin larrotan egitea baino gehiago da. Nik uste Marcus Mumford dela makina bat, eta eritzen zait, hori. Igotzen denean ez toki batera, makina bat egin. Gustatzen zait egiten duen guztia. Erositan ditut CD asko, baina entzuteko egia esan azken aldian gehiena streaming bidez entzuten dut eta internet bidez. Eta azken aldian bai ari naizela vinilo batzuk erosten, diseinatzaile naizen heinean pixka bat formatuaz disfrutatzeko. Jendearen beroagatik esango nuke San Agustin, Azpeitiko San Agustinen oso gustora jodet nik nire taldearekin. Gustatzen zaizkit areto ertainak nik esango nuke, eta oso gustora ikusti ditut kontzertuak Bilbon, kafe antzokian. Bai goran, bai beran. Nik esango nuke, hau ez da areto baten izan zen BBK Liveen izan zen Diffie Clyro ikusten. 2012 uste izan zela, izan zen ezako pasada bat kontzertu hori. Izan zen 2006 garren urtean, eta izan zen Xikin Keien Mugmezon zite CD. Izan da duela gutxi erosi dut, eta izan da Gregory Alan Isakofen Evening Machines. Gaztelupeko Hotsak zigiluak Galerak izeneko disko berezia argitaratu zuen uda aurretik. Alesteiok aurkeztutako egitasmo honetan 13 kantu biltzen dira, eta hainbat musikari eta musika talde arduratu dira Oian Alkortaren poema baten segidari bizi berri bat ematen. Ignacio Arakistainek eta Lucia Arzaiusek sortu dituzten melodien gainean abestu dute Aitor Golosabel, Labrit Zabala, Jon Gurrutxaga edo Xabi San Sebastian kantariek. Eta gainera, Couple, Biozkada edota Natali taldeen kantu bana ere entzun daiteke lan honetan. Diskoa diseinu ederreko digipak formatu bikoitzean bilduta dator, eta CD bat eta DVD bat biltzen ditu. Lehen diskoan 13 kantu biltzen dira, bigarrenean berriz, ikuskizunaren zuzeneko irudi eta audio grabaketa. Diskoaren diseinua aipatzekoa da, Xabier Sagasta marrazkilariak egindako ilustrazioen maila handia baita. Lana Gaztelupeko Hotsak diskoetxearen atari digitalean eskuratu daiteke. Asteburu honetan ospatuko da Ordizia Rock ekimenaren edizio berri bat, eta bideo horretan ostegunetik larunbatera zuzeneko musika nagusi izango da Gipuzkoako Ordizia herrian. Ostegunean hasiko dira zuzeneko emanaldiak, Jon Gurrutxaga eta Hurbil Artolaren saioarekin. Ostiralean, Unia Fadabesa, The Riff Trackers, Kapsula, Iga eta Nazareno DJaren txanda izango da.
Larun batean, azkenik, Adrenalaiz, Lier, Leiotika, No Katezismo Katoliko eta Olarius Handiaren lagunen musika pintxada herrikoia. Emanaldi guztiak doakoak izango dira. Gauza on guztiak batera ikusi ezin dituzunez, Euskaltelek ez zenuen ikusi eskaintzen dizu. 7 egunez gordeko dizkizugu saioak, zeuk nahi duzunean ikus ditzazun. Botoi bat sakatu eta listo! Ez utzi ezer ikusi gabe, aldatu Euskaltelekin telebista ikusteko zure era. Euskal Herriko Unibertsitateko lantalde batek sortutako Naboz Abez dokumentala aurkeztu nahi dizuegu gaurkoan. Zinema ikusezina jaialdian estreinatuko da Irati Agirre Azkuenagak zuzendutako proiektua eta zuzendariak berak azaldu dizkigu lanaren nondik norakoak. Sao Pauloko Saorremo fabelaren eta bertako unibertsitatearen bi errealitateak elkartu nahi izan dituzte eta bizitakoa dokumentalean bildu. 2016an abiatu ziren Brasilera eta aste honetan egongo da ikusgai lehen biziz, esan bezala, zinema ikusezina jaialdiko 11. edizioan. Aste honetan ere larun batean hain zuzen triki jaialdia ospatuko dute Bilbon. Bigarren aldia da antolatzen dela Bizkaiko trikidilari eta pandero joleen topaketa izan asmo duen jaialdia. Joan den urteko arrakasta ikusirik aurten ere ospatzea erabaki dutela azaldu digu antolatzaileetako batek. Joan den asteburuan bestetik Euskal Bideojokoen bigarren topaketa burutu zuen Azkue Fundazioak eta Game Erauntxiak. 11 telebista bertan izan zen eta egunak eman zuena bildu dugu zuentzako. Horiez gain, Euskal ikaskuntzak banatzen duen Manuel Lekuona saria, Bernardo Atxagaren liburu berria eta Tantxaka konpainiaren utzi mezua seinalearen ondoren antzezlanaren berri ere emango dizuegu gaurko artekalen. Ongi etorri! Pausu gutxi batzutan bi errealitate zeharo ezberdin aurki ditzakegu munduko hainbat lekutan. Behar bada, horren adierazle ikusgarrienetako bat Brasilgo Sao Paulo hirian kokatzen da. Bertako unibertsitatea eta Saorremo fabela banatzen dituen esi erraldoiak ez ditu bi munduak elkartzen uzten. Eta asmo horrekin abiatu zen Euskal Herriko Unibertsitateko talde bat 2016an Brasilera. Esiaren bi aldeen arteko harremanak sustatu eta Naboz Abez dokumentalean bildu ditu Irati Agirre Azkuenaga irakasleak zuzendutako proiektuak. Dokumentala Saorremo fabelan grabatu zen. Saorremo fabela San Paulo hiriko fabela bat da. Fabela urbanoa deitzen zaiona, hirian dagoelako. Adibidez, Sao Paulo eta herri horren arteko desberdintasun bat bada Rion fabelak mendean eta inguruan eraikitzen direla eta Sao Paulo aldiz barruan, hirian, bertan. Euskal Herrian nago, nire laguna Brasilen, eta Skype eta hitz egiten genuen, eta beste. Eta justo honi Euskal Herriko Unibertsitatean hasi nintzen klaseak ematen lan ordu osora. Eta ikusi nuen han badagoela bulego bat, iraunkortasuneko bulegoa. Eta, kurioso egin zitzaidenean ze proiektu eta ze gauza dauden. Eta badirudi badago diru bat destinatua olako garapen proiektutarako. Eta atzo deskubritu nuen hasien lagunak, nire unibertsitatean, momentu batean zuk kampusetik oinez joan, eta bapatean topatzen zaolako harresi handi batekin, eta harresiaren bestaldean
favela bat dago. Eta orduan, berbetan, esan genuen, hori bada nahiko interesantea, behar bada laguntza eskatu ezakegu, eta ara joango naiz Brasilera, eta bar. Ekainan joan ginen lehenengo, eta ekainan zen lehenengo bizita, kamararik gabe, ez, besterik gabe, usteko, pulso hartzeko, eta gero abuztuan kamarekin eta bar. Eta lehenengo aldian joan ginenean ondo hartu zuten esatea. Ze ondo, hauek Euskal Herriko Unibertsitateko gurekin kolaboratu nahi dute, eta errealitate honi beste ikuspegi bat eman baita ere da bidetan. Aurremoko errealitateak eta ondoan daukan Sao Pauloko Unibertsitateko komunitateak bizi duten gatazka edo egunero